Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri Bigarren Kafera. Atzo sandwicharen nazioarteko eguna ospatu genuen eta entzule batek sandwichak oparitu zizkigun. Gaur saiatu gara beste janari baten eguna topatzen, baina ez dugu lortu. Ez, jakirik ez, baina gaur azaroak 4 UNESCOren egun ofiziala da. Eta UNESCOk badaki zer edo zer gastronomiaren inguruan. Bigarren Mundu Gerraren amaieran sortu zen UNESCO gerrak erasandako herrialde aliatuetako hezkuntza sistemak berrezartzeko helburuarekin. Izan ere, herrialde horiek ez zuten nahikoa baliabide hezkuntzaren eta kulturaren arloko ekintzak gauzatzeko. 1945eko azaroan Nazio Batuen konferentzia bat egin zen 44 herrialderen partaidetzarekin. Eta horietatik 37k UNESCOren fundazioa onartu zuten. UNESCOk konstituzioa sinatu zen eta dokumentua 1946ko azaroaren 4an jarri zen indarrean. Egin kontu 5700 kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez aurrera bidea elkar jan horretan oinarritu da mendetan zehar. Beraz ez larritu, izan jakintsu, gorpua erakutsi aurrera bideari jarraitu egiozu. Eta horrela hasi zen urte luzeko ibilbidea. Adibidez, 70eko hamarkadan informazioaren eta komunikazioaren munduko ordena berriaren inguruko hainbat planteamendu egin zituzten. Ildo horretatik Matt Bridge txosten ezaguna egin zuten eta bertan komunikazioa demokratizatzeko neurri batzuk planteatu ziren. Txosten horrek eztabaidak sortu zituen eta zenbait herrialdek erakundea albo batera utzi zuten, Amerikako Estatu Batuak, Erresuma Batua eta Singapurrek. Ba begira, 2011an Palestina erakundeko kide gisa atxikitzea onartu zuten, kulturaren arteko elkarrizketa sustatzeko eta hezkuntzan inbertsioak egiteko. Horrek beste polemika eta desadostasun batzuk sortu zituen zenbait herrialdetan, baina UNESCOk aurrera jarraitzen du. No puedo hacer una canción de paz si no me puedo ni mover. No puedo hacer una canción de paz si no me puedo ni mover. Soporté el miedo atroz entre las mantas, que todos me dieran la espalda. Y todavía sigo en pie. Egiten duten lanik ezagunena agian ondare mundialaren kontserbazioa da. Aurten babestu beharrekoen zerrendan onartu dituztena jakin nahi dituzue. Lehenengoa Mandara mendietako Didgibibiko kultura paisaia. Kamerungo iparraldeko muturrean dago eta 16 gune arkeologiko ditu 7 herritan banatuta. Didgibi izenak buruzagiaren egoitzaren hondakinak esan nahi du mafia hizkuntzan. Eta ziurrenik 7. eta 8. mendeen artean eraiki ziren harri lehorreko egitura arkitektonikoak dira. Inguruko paisaia nekazaritzazko terrazez, etxeez, hilobiez, gurtza-lekuez eta artisautza jarduerez osatuta dago. Pertsonen eta ingurunearen arteko antzinako lotura kultural eta espiritualaren gisa. Isla. Eta beste bat, Xixiako hilobi inperialak Txinan, Helan mendian hegoaldean dago, Ningxiako Hui eskualdean, eta Xixia dinastiaren hilerri inperiala da. 9 mausoleo imperial, 271 hilobi sekundario, konplexu arkitektoniko bat, eta uholdeak kontrolatzeko 32 egitura ditu. Edo Malawiko Mulanje mendiko ingurunea, leku sakratu eta jainko. Eta jainko espiritu eta arbasoen bizileku gisa gurtua, esanahi kultural eta espiritual sakona du. Mendiaren ezaugarri geologiko eta hidrologikoak sinismen sistemaekin eta Yao Mang Anya eta Ihonwen herrien praktika kulturalekin lotuta daude. Komunitate horiek mendiaren sakratutasunari lagundu diote, erritualen eta tradizioen bidez eta lekua paisaia kultural sakratu bihurtu dute, pertsonen eta naturaren arteko harmonia espirituala eta ekologikoa islatzen duena. Europan ere badago babestu beharreko ondarea noski. Aurtengo zerrendako berrikuntzetako bat Bavariako Luis Bigarrena erregearen jauregiak dira. Neuschwanstein, Linderhof, Eschachen eta Herrenschmiese. Erregearen erretiro pertsonal eta ihesaldi irudimentsu gisa diseinatuta, garaiko espiritu erromantiko eta eklektikoa islatzen dute. Versallesko Wartburg gazteluan Alemaniako maitagarrien ipuinetan eta Wagnerren operetan inspiratuta jauregiek 19. mendeko estilo historizistak eta teknika aurreratuak erakusten dituzte. Luis Bigarrena 1886an hil zen eta handik gutxira jendearentzat ireki ziren espazio hauek. Egun museo gisa kontserbatzen dira eta monumentu kultural garrantzitsuak izaten jarraitzen dute. Ba, ondareaz ari garela, pasa den urtean Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak bertsolaritza babes bereziko kultura ondasun inmaterial izendatzen duen dekretua onartu zuen. Nafarroako gobernuak kultur intereseko ondasun izendatu zuen bertsolaritza 2018an. Eta 2022ko azaroan, Frantziar Estatuko Kultura Ministerioak kultura ondare inmaterialen katalogoan sartu zuen. Eta beraz lotura ezin hobea Inazio Eizmendi Basarri aipatzeko gipuzkoar bertsolaria, kazetaria eta euskal idazlea. 20. mendeko bertsolari nagusienekotzat hartua, gaurko egunez hil zen 1999an. Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia birritan irabazi zuen 1935ean eta 1960an. Urte horien artean aro iluna bizi izan zuen bertsolaritzak frankismoaren ondorioz, baina 1950eko hamarkadan Basarri herriz herri hasi zen abesten Uztapiderekin batera, eta oso ospetsu bihurtu zuten artikuluak hasi zen idazten euskaraz Donostiako egunkarietan. Bintzi maite aldatu zera zu lehengo denboretatik, fabrika, tailer eta tximini ageri dira nunaitik. Bertan behar zen hainbat beso ez, lana zegoen gogotik. Urte hauetan milaka jende sartua zaigu kanpotik. Eta gaurko egunez baita ere, baina 2022an Jean-Pierre Mendiburu Etxebegi eletar bertsolaria zendu zen, bat batekoan ez ezik bertso paperak idazten aritu zen eta hainbat sari irabazi zituen alor horretan. 81an eta 84an Nafarroako bertsolari txapelketa irabazi zuen. Eta euskaltzaleetaz ari garela, duela 110 urte, 1915eko azaroaren 4an, Jean Hiriart Urruti hil zen Hazparnen, lehen euskal kazetarietako bat. Apaiz idazle hau Euskalduna astekari elebidunaren sortzaile eta zuzendaria izan zen 1887tik aurrera eta kazetaritza artikulu ugari idatzi zituen bertan. Koldo Mitxelenak prosaren maisutzat jo zuen eta lehen euskal kazetaritzat jo zuen Pierre Laffitek. Hirien burrunba, harrotzen jendetza, amets zipilduak. Zapalduen ausikia. Ba, jarrai dezagun euskaraz kazetaritza egiten. Hiriart Urrutik harriduraz entzungo luke adimen artifizialaren afera, baina guk gehiago jakin nahi dugu. Beraz, Eneko Ilenia proiektua hizkuntzen bultzada adimen artifizialen jardunaldira bidali dugu. Eta Gomiztegiko artzain eskola ezagutuko dugu Ane Gartziaindiaren eskutik. Eukene Larrartek Delphine de Vigan idazle frantsesaren Les Gratitudes liburuaz hitz egitera etorriko da. Beraz, gu prest zuekin hurrengo orduak pasatzeko. Ba, entzuleok, azaroak 4 ditu gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1071 garrena du, goizak 10:18, azaroak 4, gu 3 hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri, Naiz Irratian zarete, bigarren kafean. Tira, ba, goizeko 10:20 puntuan oraintxe, iraganetik berreskuratu dugu Iñar Sastre eta Jagoba Astiazaranen proiektutik Latinarin kantu hau, arineketan proiektua gurean izan genuen, hementxe gure pianoan, eta txistua eta kasu honetan silbote hartuta esango nuke, eta hortxe, euren kantu hau Latinarin gaurko saioa abiatzeko ere. Maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta da, asteburuan egin nuela lagun batzuekin, 4 lagun joan ginen batean Landetako bere etxera, eta egin genuena izan zen ezer ere ez. Egon ginen sofan botata 3 egunetan ikusi genituen 4 pelikula, bueno, 3 egun, 2 egun terditan ikusi genituen 4 pelikula, egin genuen, bueno, ez dakit noizbait ikusi duzuen sareetan, kuadroak margotzea, baina 10 minuturo lehintzoa aldatu behar genuen. Eta zer moduz, ze nik egin nuen pasaden urtean izan zen, Aste Santuan oporretan joan nintzen unibertsitateko lagunekin, eta desastre hutsa izan zen. Ba, gurea egia da, nahiko ondo atera zela. Izan daiteke momenturen batean pistak ematen genizkiolako elkarri. Hori tranpa da. Ba, neri iritsi zitzaidan eskuetara, belarra marraztuta eta gero mantxa urdin bat zeruan, eta begiratu nion ondokoari esaten ze letxez da hau. Esan zidan, bueno, igual lore bat izan zitekeen, ez dakit, eta orduan, bueno, ba, holako detailetxoren batzuekin, ba, egia da, erresagoa izan zela egitea, eta bazegoelako ere, ba, momentu batean hanka sartzen bazuen, bueno, Mailirengana iristen denean konponduko du Mailik. Eta horrela konpondu ziren kuadro guztiak. Eta pixka bat hori izan zen asteburua, egon, hitz egin, jan, eta da eskantzatu, eta ba, hori da nere maite dut, aurreko asteburua. Goiuri Zeizarandi, zein da zure maite duta? Ba, duela 2 egun igandean izan zen New Yorkeko maratoia. Eta aritu naiz sareetan bideo ugari ikusten, ba uste dut 55.000 parte hartzaile egon direlako, eta horietako askok, ba, kontatu dutelako sareetan beraien balentria hau, ez? Bueno, badakizue, maratoia ez dela egunero egiten, beraz, ba, jendeak kontatu du, ba, hasieratik bukaeraraino. Eta ikusi ditut, agertu zaizkit bideo ugari esanez, ba, nere errekorra egin dut, nere marka pertsonal onena egin dut, nere aurtengo 3. maratoia da, hemendik, ez dakit, Bostonera noa, Bostoneko maratoia egitera, eta datorren urtean Berlinekoa, eta bueno, ba, istorio ugari, horrelakoak, ez da? Ba, sekulako kirolariak, sekulako lasterketariak, beraien istorioak agertu zaizkit. Baina, bapatean agertu zait, Instagramen kontu bat, argazkilari bat, gazte batena, eta argazkilari gazte hori egon zen azkeneko uneraino helmugan grabatzeko, ba, maratoiko azkeneko parte hartzaileak. Edo, iritsi ziren azkenekoak, jada ordu asko igarota iritsi ziren azkenekoak, ordu, ez dakit, 10 bat ordu, edo ez dakit, ordu asko pasata iritsi ziren, eta hantxe egon zen, gaua zen, eta hantxe egon zen argazkilari hau, ba, ateratzeko beraiei argazkiak, ba, berak kontatzen zuelako, jo, ba, noski kendu gabe balioa, ba, hasieran iritsi direnei, edo, 2 ordutan eta piko egiten dutenei, edo dana dalakoa, ba, nik istorio hauek kontatu nahi ditut, ze hemen badaude sekulako istorioak, ez? Ba, ebakuntza batetik atera berri den, mutil bat zegoen. Haurdun, zegoen, emakume bat. Ez dakit nondik etorritako, Venezuelatik etorritako 83 urteko gizon bat. Bueno, horrelako istorio oso oso politak zeuden, eta horiek agertu zaizkit, eta jo, ba, egia da, eta agian da, nik ez dudalako kirol asko egiten, baina gehiago motibatu naute. Historia horiek, ba, irabazi duenaren historiak baino. Eta hau agian, hau esatea sakrilegio bat da, eta korrika egiten duenak pentsatu du, ba, ezetz, ba, askoz inspiragarriagoa dela irabazlearena, baina, bueno, niretzat, gehiago motivatu nau, ba, jakiteak hemen pertsona horiek daudela, ba, helmugara iristen, benetan jada, ba, kilometro ugari oinez egin ostean, edo makuluekin, edo dena dalakoa, eta hala ere, ba, bueno, bukatu dutela, bakoitzak bere erritmoan ez direla joan marka baten bila, eta bueno, ba, asko inspiratu naute, eta hori maite dute. Eta gaur estudiotik urrun kokatu dugu, baina uste dut dagoeneko gurekin bat egiteko moduan dela Eneko Iturbe Otamendi. Eneko, egun on? Uste dut oraindik ez dugula Eneko entzuten, ea orain, Eneko Iturbe, egun on? Egun on, orain bai, ederki entzuten zaitugu, eta entzuten zaitugu hain zuzen ere, ba, gauzak gertatzen ari diren leku baten giroan, Miramar jauregian zaude, gaur bigarren kafea handik egingo duzu, aipatu dugu dagoeneko, eta gero azalduko diguzu, ba, sakonago, baina Ilenia proiektuaren berri, hizkuntzen bultzada adimen artifizialean jardunaldien giroan izango zarela, laster uste dut lehen protagonistarekin ere aritzeko moduan izango garela, baina lehenik eta behin konta iguzu zein den zure maite duteneko. Epa! Atzo esan genien luze xamar zuela ilea, eta Enekok mezua hartu eta aplikatu egin du. Eneko, eta zerbait berritzailea egingo duzu? Ia tindatu edo horrelakoren bat? Ah. Seguraski ez. Ondo. Asko gustatu zait seguraski. Espero dut ezetz, agian nahi gabe. Ados. Tira, Eneko, ba, bihar gure streamingen ikusiko zaitugu berriro, ba, ile-apaindegi pasaera horren ostean, gaur Miramarren zabiltza, minutu gutxitan, uste dut lehen gonbidatuarekin aritzeko moduan izango garela, ezta? Ba, bai, esan. Ados, Eneko, ba, guk hemen bestelako proiektuak ere izango ditugu hizpegi, Gomiztegi Artzain Eskolaren inguruan ariko gara segituan gure hurrengo gonbidatuarekin, baina hortxe ibiliko gara saltoka, gure kafetegi virtual hontatik edo gure laborategi hontatik Miramarrera eta bueltan, joan kontatzen hurrengo gonbidatua prest daukazuna eta segituan izango gara zurekin, bai? Ba, segituan itzuliko gara Miramar ingurura, segituan aurkeztuko dizuegu hemen gurekin estudioan dugun lehenengo gonbidatua. Nik nire maite dut ere elkarbanatuko dizuet, entzuleok. Maite dut eza da, eta ez dut maite lantalde batean zerbait proposatzen denean, edo zerbait aipatzen denean, edo zerbait esaten denean, eta sentitzen dituzunean zure solaskide horien artean begiradak. Uste dut badela gaslighting egiteko modu oso garaikidea, oso modernoa akaso, edo zarra ere bai, kontzeptua bera baino zarragoa, baina uste dut badela nolabait, parte hartzen ari den norbait erabat kanpo uzteko modu bat, eta baita errespeto falta oso oso itxusia. Eta uste dut hori ez dudala bat ere maite. Sentitzen duzunean hori lantalde batean edo kolektibo batean edo danakoan zerbait esan eta jendea elkar begiratzen ari dela pixka bat diozunaren zilegitasuna lapurtuz eta nolabait zu pixkat giro horren kanpo kokatuz, kanpo jarriz, eroa baizinan gaslightinga egiten. Goizeko 10:29, bagoaz aurrera entzuleok, gaurko gure lehen gonbidatua aurkeztera segituan, eta esan da bezala, saltoka ibiliko gara, hemendik Miramarrera eta Miramarretik bueltan, ba hurrengo minutuetan. Zerk egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak. Zenbat laino beltz, besarkada bat behar duzu, baina kiratsa jasan ezina da. Bakarrik zaude, begi zuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean. Segi zuloan, ilunpetan ikustezina omen da zure zauria. Artzaintza edota ardizaintza urtez urte ezagutu dugun lanbidea izan da. Haurrak ginenean artzain gezurtiaren ipuinak kontatzen ziguten eta laika hasi genuen larreetan ikusten genituen ardiak norbaiten ardurapean zeudela. Edo ikasi genuen garai batean euskaldun askok Amerikara joan behar izan zutela eta artzain lanetan aritu zirela. Gaur egun ordea ingenieritzen, medikuntzaren, zuzenbidearen eta teknologiarekin lotutako beste ehundaka lanbideren artean mantentzen da artzaintza. Nork egiten du bere bidea larreetan edo animalien artean lanean? Bada Gomiztegi baserrian, Arantzazuko auzoan, artzain eskolaren bide hori egiten ikasten dute bertaratzen direnek. Artzaintza eta honek dakartzan adar ezberdinen inguruan formatzen dira Gomiztegin. Tradizioa mantentzen jarraitzen dute eta gaur egungo gizarte azeleratu honetan, txokotxo bat ere badute honen inguruan. Eta hau guztia azaltzeko eta honen inguruan ondo hitz egiteko gaur gurean dugu Ane Gartziaindia Gabirondo. Egun on eta ongi etorri, Ane. Egun on. Guk hasten ditugu elkarrizketak normalean hemen bi galderekin, eta bi galdera horiek Goiurik egingo dizkizu, eta gero ja sartuko gara benetan elkarrizketa honetan. Nik bi egingo ditut, baina zuk bakarra erantzun behar duzu, zuk aukeratutakoa. Lehenengo galdera da, ea, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa, kontatuko dut soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea, ze etapa aukeratuko zenuken, ez? Gero pelikula batean islatuta ikusteko, hori lehenengo galdera, eta bigarren galdera da, agian zailagoa, edo ez, ikusiko dugu, ea nola irudikatzen duzun edo nola gustatuko litzaizuken izatea behintzat zure funerala, zure hileta. Eta esan bezala, bi galdera horietako, bakarrarekin konformatzen gara. Jesus, baita Jose. Bueno, aurrenekoa ez dut uste nere bizitzako inungo uneik hola pelikula bateako lain emango nukenik. Orduan hori pasa palabra egingo dugu. Edo, aizu, pelikulak badaude, baita ere, kutxazain automatiko batek 20 euroko billetea nola botatzen duen erakusten dutenak. Bai, egia, ez dauket albeko zea artistikorik, orduan ezin eta aurre ikusi. Eta nola gustatuko litzaidake nere hileta? Ba, nere bizitza, filmatu ez dan bizitza hortan parte hartu dun jende guzti garrantzitsu guzti hori, ba, elkarrekin ospatuz. Hori da, ze polita. Oso polita. Eta orain bai, ja, bigarren kafeko galdera ofizialak egin da, Junek egingo ditu galdera serioagoak. Bai, eta agian erosoagoak zuretzat ere. Ba, pixka bat, artzaintzaren munduan edo sartuz bai lehenik eta behin galdetu nahi nizula nola iritsi zanen bertara. Ni neoni. Bai. Bueno, nik albaitaritza ikasketak egin ditun, eta, bueno, beti ardik izan ditut gustoko, ikasten ari nitzala ere, bazeuden hainbat irakasle externo deitzen zianak, beraiek zien ardikin lan egiten zutenak, noski, Aragoien Zaragozan ikasi nun, eta beraiekin joten nintzen, klase asko uzten nituen, eakin jotea arren, eta hortxe sartu nintzen, eta bueno, bukatu nunean ardikin lanen aritu nintzen, bueno, aurrena, kooperazio proiektu batekin Afrikan izan nintzen, handik Normandiara jo nintzen lanea, eta gero, Huescan egon nintzen han ardikin lanen, artzaiekin batez ere, ez? Zatik hasi berri geanean pentsatzen du zer badakigula eta zen ideiaik ez daukeu. Orduan artzaienkin jartzen gintuzten, arkume garai hortan. Eta horrela 2 urte pasan nituen, gero Euskal Herrira bueltatu nintzen, eta, bueno, beste artzai batekin ere langile gisa aritu nintzen, sanidaden ere beste lan txiki bat egin nun, eta gero, Euskal Herriko Ardilatxa elkarten hasi nintzen lanen, hor 12 urtez aritu nintzen, gero autonomo bezala jarri nintzen esne kalidade programa eramaten, eta, bueno, baduela uste ja 5-6 urte die, Otxaintziaten, gomiztegitik bertan formakuntza, eramaten zona jubilatzeko bidean zegon, da pixka bat arren errelebo hartuz, hasi nintzen klase batzuk ematen, eta gero, bueno, gaur egun arte. Beraz, bide ezberdina egin duzu, bai, batez ere ardien artean, eta pixka bat hortik tiraka nik bai galdetu nahi nizun, suposatzen dudalako izango dela jendea galdetzen duena, benetan gaur egun artzaintzatik bizi daiteke edo artzaintza beharrezkoa da? Bueno, artzaintza beharrezkoa dela, bueno, galdera hori egiten badu noski. Oso izango da, oso zea, bai, noski beharrezkoa dala. Hortik bizi daiteken, bai, bizi da jendea hortaz, beraz, bizi daiteke, eta bizi beharko lirateke, lehen sektorea da neurrian, uste dut, bueno, lehenengo galdera hori egin dunak behar bada ez du jakingo, baina horrek badauke garrantzia handi bat, bai elikagaiak egiten dian neurrian, baina baita ere ingurumen kudeaketa bat ematen den neurrian, eta bai giza mailan ere bai, ez, sortzen duen paisaian eta danagatik. Gaur egun aipatu dute sarreran, bueno, badagoela gizarte azeleratu bat, eta hemen bagabiltzala, lanbide ezberdin eta teknologikoagoak eta geroz eta berriagoak lortzen, baina esan duzun bezala, ez, lehen sektore hori beharrezkoa inguruneari ere asko laguntzen diolako, ez da? Bai, bai, noski, terreno bat kudeatzen dan neurrian, bueno, paisaia paseatzen, ez, asteburutan danak autokarabanak hartuta o juten gean mendiz mendi egiten diran bide hortan, horren atzean dago lanketa bat, ez, baserritarrek egiten duten lanketa, bai. Eta lanbide hau ere, suposatzen dut aldaketak jasaten joango dela, zenbat aldatu dela esango zenuke? Bueno, asko aldatu da. Alegia, esentzien nik uste dut mantentzen duela, baina aldatu da, eta joan da egokituz ere bai, garai berdinetara, bueno, beharraren ondorioz, baina baita ere, bueno, artzaiak ere gizartearekin bat aldatu zoazelako, ez? Eta egokituz. Funtsa mantentzen du, gure ardilatxaren naiz, ardilatxan sistemak funtsa mantentzen du, baina egia da, bueno, teknologia ere sartu da, baita jesteko makinak, traktoreak momentu baten, gaur egun, G P S-ak, bai virtualak, hori ere eransten joan da. Baina funtsa nik uste dut mantendu duela. Artzain izateak hor da ze eskatzen du, nik uste dut jendearentzat badela, hor daude zelaian ardiekin, eta ez da bat ere lan bakar hori egitea. Bueno, bai, egia da gaur egun nik uste dut gizarte urbana eta landa eremuko gizarteen artean etenaldi handi bat eman da, ez? Eta gehiengoa urbanoa da, zalantzarik gabe. Eta orduan bai galdu da, ez, garai baten artzai baten lana zein zan, nik uste dut barneratuagoa zegoen eta ikusten zan, ba hori, batzutan, ez, pixka denostatua zegoen, ez, artzaia, ba, azkeneko, eta neri esan izan diate, baina artzaia izateko ikasi behar da, bueno, ba, nei iruditzen zat dala oso ofizio edo bizimodu konplexua, eremu desberdin eta alor desberdin asko jorratzen ditunak, eta ba, bizitza guztia behar dala ikasten segitzeko. Nik benetan ikuste dut, gero eta gehiago sakondu, gero eta konplexuagoa iruditzen zait. Bere sinpletasun hortan konplexu handiko ofizioa dela iruditzen zait. Ze adar ikutzen dituela esango zenuke artzaintzak? Jo, ba, artzaintzak adar asko jorratzen ditu, ez, eta batik bat gure sistema hontan, ez, azkenean dela enpresa familiar txikiak, baino da animalien osasuna, animalien elikadura, eta elikadura hortarako behar dituzu larren kudeaketa, basoen kudeaketa, esne kalidadeak, gazta egiten dunak gaztaren prozesua, gehi horrek, sanidade aldetik daukan prozesu guzti hori, burokrazia, papeleoa, produktua saldu egin behar duzu, merkaturatu egin behar duzu, faktura, tiket bai. Bueno, alor guzti horik, ez? Beste edozein enpresak, jorratzen duena, baino bere hortan. Ba, Gomiztegiren inguruan ari gara, Ane Gartzendia Gabilondorekin, eta esan da bezala, saldoka ibiliko gara, bagoaz saltotxo bat egitera, Donostiaraino. Esan da bezala, ba, gaur Goiuri proiektu berezi bat ari direlako aurkezten bertan. Bai, bai. Nik esaten badizuet Ilenia izena, agian pentsatuko duzu, nik badut lagun bat Ilenia izena duena, edo nere ahizpak Ilenia izena du. Bueno, kontua da, Ilenia ba omen dator mitologia greziarretik, eta argi distiratsua esan nahi omen du. Zer gertatzen da argi distiratsuarekin? Bueno, itxutu egiten gaituela batzutan, ezta? Ba, adimen artifizialarekin antzeko zerbait gertatzen zaigu, beraz, ez itxutzeko adituak behar ditugu. Eta non daude adituak? Ba, oraintxe bertan, Miramarren. Ilenia plana sortu zuen Espainiar gobernuak 2023an estatuko hizkuntza koofizialak adimen artifizialean sustatzeko plana barnebiltzen duen plan bat da. Eta orduan, ba, abenduan amaituko dute, baina aurretik ekitaldi nagusi bat antolatu dute Donostian, Euskal Herriko Unibertsitateko Hitz Hizkuntzaren Teknologiako Euskal Zentroak antolatutako jardunaldia da, eta hara bidali dugu Eneko. Eneko Iturbe, egun on, uste dut dagoeneko protagonista bat zurekin ere badugula. Hori da, egun on berriz ere, gaur nirekin dago Eneko Agirre, egun on. Egun on. Bueno, Goiuri, zuk azaldu duzu Ilenia proiektua zer dan, baina nik uste dut Enekok ere azaldu beharko du lukeela, agian sakonago edo, zer esan nahi duen Ilenia proiektuak? Bueno, Ilenia proiektua sortu zan orain dela 3 urte bat, ba, adimen artifiziala, hizkuntza, bueno, estatuko hizkuntzetara ekartzeko. Orain GPT ja kalean dago eta jendeak, ja danak ezagutzen dugu ze eragin daukan adimen artifizialak hizkuntzetan, baina gu ja orain dela 4-5 urte eta lehenagotik ja ari ginen hortan lanean, eta hortik etorri zan pixkat Ilenia. Modu baten, katalan, galego, Euskal Herriko eta, Valentziako unibertsitate batzuk bultzatu genuen, eta ministeritzak, ba, diruz lagundu zuen, ereduak eta, teknologia ekartzea hizkuntzetara. Bueno, Eneko, ez zu, hizkuntza teknologia zentruko zuzendaria zara, eta, zuen zentruak Ilenia proiektuan parte hartzen du, eta nola kokatzen da? Bai, bueno, esan dudan bezala, Ilenia bera, bueno, badago estrategia nagusiago baten sartuta, baina Ilenia bera lau hizkuntza, beste lau hizkuntza ofizialetan, zentratzen da. Bueno, eta esan beharra dauka gu ere bageundela Eusko Jaurlaritzarekin ere, bai, Ikergaitu deitzen dan proiektu baten lanean. Orduan, osagarriak direnez eta pixkat helburu osagarriekin, ba, guk kokatzen gea euskeraren zatian, eta batez ere guk ematen diogun jitea da ikerkuntzaren garrantzia. Ikerkuntza zentro bezala, konbentzituta gaude hemen, Euskal Herrian adimen artifizialen inguruan aurrera egin nahi baldin badugu, oinarrizko ikerkuntzan, inbertitu behar dela, eta saiatu gara proiektuari ez bakarrik tresnak egiten, erabiliko diren tresnak egiten eta baliabideak egiten, baizik ikerkuntza aldetik ere aurrera egitea. Zer esan nahi du euskararentzat proiektu honetan, parte hartzeak eta ze erronka teknologiko berezi ditu euskarak, ba, beste hizkuntzekin alderatuta? Bai, bueno, teknologia berri hauekin gertatzen dana da oso ondo dabiltzala, ba, hizkuntza nagusientzat, ba, frantsesa, gaztelera, ingelesa, baina gero eta hiztun gutxi eduki hizkuntza batek, ba, arazoa daukate ze datuetatik jaten dutunez, ba, Datu gutxiagora egotean ez dira hain ondo ibiltzen. Orduan, erronka nagusia hori da, datuak biltzea alde batetik, baina ez hori bakarrik, ba, erronka zientifiko bezala lortzen ari garena da datu gutxiagorekin hobeto ibiltzea. Latxa erakuslea aipatzen duzue programan, azalduko al diguzu zertan datzan eta nola lagun dezaken hizkuntza teknologian garapenean tresna berri honek? Bai. Ilenian hartu da bide bat, eta bueno, Ikergaitun ere bai, eta gu Hitz zentroan sinestuta gaude hori dela bidea, batez ere euskeraren kasuan, eta da tresnak egitea erabilgarriak edozeinentzat eta irekiak direnak, ba, beste edozein zentro teknologiko edo enpresak instalatu edo erabili ditzan. Latxa da horien adibide bat, Latxa berez da GPT bat esan dezagun, irekia, librea eta pribatutasuna mantenduko duna, ze norberak egongo da instalatuta zerbitzari publikotan, bueno, ja badago instalatuta zerbitzari publikotan, orduan datuak ez dira erabiltzen multinazionalak bezala, eta Latxa dena da GPT bat, euskeraz ondo dabilena, GPT bera, baina pixkat hobeto dabilena euskeraz. Eta Latxaz gain, beste erakusle batzuk aurkezten dituzue gaurko Ilenia jardunaldi hauetan? Bai, ereduak izatera libreak, egin dana da Ilenia bertan bultzatu enpresa eta garatzaile batzuk horiek garatzen jotea. Gaur badaude hainbat, bata da gure zentrotik, bueno, Latxa da gure zentrotik erakutsiko dugu Latxa bera, GPT, por cierto, nahi dut esan, Latxa ja erabilgarri dagoela, norbaitek nahi badu registratu eta hasi probatzen, ba, probatan jarri dugu, ba, latxa puntu hitz puntu eus, edo latxa puntu eu, bi horiekin, ba, edozein sartu daiteke, registratu eta ja probak egiten hastea. Hori da pixka gure espiritua, ba, irekia jartzea. Gure zentrotik ere dago beste bat, ahotsarekin zerikusia daukana, ahots sortzaile bat, ba, ahotsa galtzen duen jendeak euskeraz sortu ahal izan dezan bere ahotsa, ahots sintetizatzaile bat bezala, baina ez mekaniko, robotiko soinua daukana, baizik naturalagoa dena. Eta gero badaude beste batzuk, ba, inguruko enpresa batzuk egin dutenak, adibidez, bueno, bost dia, kontatuko ditut pixkat bost horiek edo Bale, bai. Bueno, kontatzeagatik labur, badago bat, asko hitz egiten da berri faltsuen inguruan, ba, posible da ere teknologia erabiltzea berri faltsuak detektatzen saiatzeko. Eta hor dago Sevillako enpresa bat hori egiten. Badago ere beste bat, kazetariei, ba, askotan informazioa bilatzen, ba, denbora gehiago pasatzen duzue, uste dut. Eta denbora gehiago pasatzen duzue, ba, bai irudia gauza bilatzen, orduan egitea, hizkuntza ereduak erabilita eta bideo prozesamendua, erraminta bat, gauza horiek, azkartzeko. Eta hor dago hemengo Ametzagaina. Baita ere dago, larrialdi zerbitzuetan, telefonoa atenditzen denean, zati bat, azkartzeko, ba, automatizatzeko beste proiektu bat, eta hor dago Madrilgo enpresa bat. Eta badago ere hemengo beste, LKS enpresak, ba, aldizkari ofizialetan eta bilaketak egiteko eta errazteko ulertzea aldizkari ofizial horietan zer dagon, herritarrei hurbiltzeko, ba, proiektu bat, eta azkenik badaukagu beste bat ere, Oraik egiten duena hemen inguruan ere, eta hori da, ba, norberak bere dokumentuak antolatu eta kudeatzeko sistema bat. Ilenia proiektuen aipatzen da, praktikan jarri nahi dela eleaniztasunean oinarritutako adimen artifiziala. Ze esan nahi du hori garatzeak? Bueno, kontua da, bueno, gu hasi ginen ja orain dela 4-5 urte eta lehenago daramagu hemen, eta arriskua zegon, teknologia hau bakarrik izatea ingelesarentzat. Orduan, eleaniztasuna ulertzen dugu, eleaniztasun zabala, eta ez bakarrik hizkuntza nagusienak, baizik, euskera bezalako hizkuntza txikiagoetara ere, ba, iritsi behar den teknologia bat. Tartako eleaniztasuna gakoa da, ze ezin da egin, GPT bezalako bat euskararako bakarrik funtzionatzen duena. Guk egin izan duguna Latxarekin da, eta beste ereduetan ere, ahotsakin eta idea bera daukagu, sistema horiek ondo funtzionatzen dutela ingeleserako eta hainbat hizkuntzatarako horiei euskera irakastea. Ez zerotik sortu dana, ez dago baliabiderik, kontuan hartuta ba, multinazionalek zenbat milioika, ez milioika, milaka milioika dolar gastatzen dituzten, ez dago hortako baliabiderik, ez da Europan ere ez. Orduan egiten ari garena da, eredu horiei, ba, egokienei euskera irakastea. Zein dira hurrengo urratsak euskerarentzako hizkuntza teknologian? Ba, bueno, Latxa aipatu dut, ez da bakarrik Latxa, ahotsarekin ere ari gara egiten, ba, hemen inguruko beste, eragileekin, ba, datuak sortu, bai ahots ulermena eta ahotsa sortzea, eta baita irudiekin lantzea, horren beste holako gauza lantzen, baina euskerarekin dagoen erronka da, eta, bueno, digitalizazioan, mugikorrean bertan daukagun erronka da, euskaraz funtzionatzea gazteleraz bezain ondo. Ze, ez badugu lortzen, Latxa bera edo beste bat izan daiteke, edo mugikorrean GPT-kin aritzen geanean, ez badugu lortzen euskeraz, gazteleraz bezain ondo funtzionatzea, jende asko joko du gazteleraz erabiltzera teknologia hau. Eta hori da pixkat erronka nagusiena. Bueno, Eneko, oain amaitzeko, zure ustez nola lagun dezake adimen artifizialak hizkuntzen biziberritzean eta erabilera sozialaren indartzean? Bueno, pixkat lotzen da esan dudanarekin. Azken finean, ez badugu lortzen euskaldunak eukitzea tresna hauek beste hizkuntzen pare, inertziaz jendea joko du gazteleraz erabiltzera hauek. Aldiz, euskaraz oso ondo funtzionatzen badute eta bertako teknologiakin eginda badago, ematen digu prestigioa eta baita ere egiten du, atxikimendua euskerari eta teknologia honi, jendeak euskaraz erabili dezan. Bueno, Iñigo, oraingoz nahiko, geroago egongo gara beste batzuekin, eta gainera, Eneko zuk aipatutako proiektu batzuek, ordezkari batzuk izango ditugu hemen gurean. Zoragarri, Eneko eta Eneko, minutu batzutan zuekin bueltan izango gara, eta gehiago ezagutzeko aukera izango dugu proiektuaren inguruan. Segi handik Miramartik eta segituan gara zuekin, Eneko. Hori da, gero arte. Entzuleok horrelaxe gabiltza, aipatu bezala, gaur saltoka hemen gure estudiotik Miramar jauregira, Donostiara eta bueltan, hantxe aritu gara Eneko Agirrerekin, hitz proiektuaren edo hitz egitasmoaren zuzendariarekin, gure lankide Eneko Iturbek Ilenia proiektu globalago hau, zabalago hau pixkanaka erakutsi nahiko digu, Aho My TTS eta bestelako kazetari laguntzaile proiektuekin ere ariko gara hurrengo minutuetan, Inma Hernández eta Asier Unanurekin, baina bagatoz gure laborategira berriz ere, Gomiztegi Artzain Eskolaren inguruan ari gara, eta June Romatet Ibarguren, jarraitu egingo dugu. Eta lotura argia Bai, egia da. Lotura argia da. Ari zitzaigun Eneko kontatzen aurkeztu dutela, ja, erabilgarri dagoela latxa euskarazko adimen artifiziala, eta gu hemen ari gara ardi latxetaz hitz egiten. Gaur dena jak. Baina gure latxak artifizialetik ez du ezer. Esango dugu, hori dela alde nagusia. Ari ginen, ez, artzai lanak badituela adar ezberdinak eta adar horietan denetik landu behar izaten dela, hau guztia lantzeko Gomiztegien artzai eskola dago, ez da? Bai. Ikastaro trinko bat egiten da urtero, aurten 29. urtea da, aurrera eramaten dana. Bueno, azkenen ikastaroa trinkoa izanagatik ere, mugatua da denboran eta, bueno, ikaskuntza izango da, ez? Bizitza guztian zehar egin beharrekoa, baino bai, saiatzen gea pixka bat jorratzen teorian eta, hori, alor desberdin horik, aurren aipatu ditugunak eta gero praktikak egiten dituzte baserrietan eta hori bai dala benetazko ikaskuntza edo eskola daukan baliorik handiena, bai, artzaiek beraien jakinduria hori transmititu ahal izatea. Eskolara bertara, ez dakit zenbat ikasle iristen diren urtean, normalean nola iristen dira bertara edo nola sortzen da, ez, bertara gerturatzeko gogo hori? Bai, bueno, hori aurten 29. edizioa da eta egia esan, ikaslek berak jartzen dira harremanetan, ez? Taldeak izaten dira 8-12 bitarte hortan, gehiago ez, bueno, ez dagolako ere kriston jende pile, gauza dien bezala zehatzen dana baino. Eta, bueno, nik uste dut asko hau zaokoa dala eta interesadunak azkenen bilatzen du, ez? Hemen ingurun egia da, bueno, badaukela ja dagoeneko halako oihartzun pixka eta jendea badaki. Eta jartzen dianak harremanatan, egia da urteetan zehar perfila aldatuz joan dala, ez? Hasiera batean hala nola, ez? Aurreneko urte dexentetan baserriko seme-alabak zien neurrian, gaur egun perfil hori gutxituz doa. Eta hortik datozenak dira, ez? Eta, bueno, adin media 28 urtekoa da, orduan esan nahi da jendeak buelta bat eman diona asuntoari, bai. Bertan, formazioa jasotzen dute, hainbat, gai ezberdinetan, ez da? Artzai txakur trebatzean adibidez, edota gaztak ontzean, suposatzen dut hau, bueno, bai, aula batzuetan emango direla gauza batzuk, baina nola ematen da hau guztia Arantzazun? Bai, hori, bueno, eske, trinkoaz gain badago etengabeko formakuntza deitzen dana, pixka profesionalei zuzendu, eta adibidez artzai txakurrana atz dijoa, trinkotik kanpoa dijoa. Baino, bai, gaztagintzako, egia da, hori, murriztuak gaude denboraldetik, orduan hor ematen dira lehen oinarriak teorikoak eta gero praktikak gauzatzen dituzte baserrietan batik bat azkenen hor gazta egiten nahi die, orduan gaztagintza bai ikusi dituzte oinarri teorikoa, baina geroan, praktikan jarriko dute. Eta ikusiko dute, benetan zer dan hor paperean ikusi duen hori. Praktikak egiteaz gain, enplegu eta, bueno, enplegu hori nahi izate horretan, enplegu poltsa bat ere baduzu, ez da, nola funtzionatzen du honek? Bai, badago enplegu poltsa bat, bueno, orain arte asko funtzionatzen du telefonoz, ez? Behar deu langileren bat, eta bueno, ba, hori pixka bat kudeatzearren enplegu poltsa jarri gendun, eh? Eta, bueno, ba, orduan behar duenak bere kandidatura azaltzen du, eta bila dabilenak ere bar dauke aukera hor egiteko. Bueno, halako mugimendu izugarririk ere ez dago, auzoko oraindik gehiago funtzionatzen du, baina, bueno, eta gero iparralden ere badago urte gehiago daraman enplegu poltsa bat, eta hortik ere beharra dago, eta hemengok ere area jotzen dute. Gaur egun Euskal Herrian non izaten da agian ba hori artzain edo artaldeetan lan gehioen behar izaten den eremua? Esan duzu iparraldean agian tradizio aldetik gehiago dagoelako izan daiteke, ez dakit. Iparraldean gehiago dago, sektorea dexente indartsua da, ardiena azpi sektorea ez esanik ez, ez? Eta orduan, bueno, han mugimendu handiagoa dago. Hemen egia da orain arteko formula izan da formula, ez, familiarteko formula, eta orduan, bueno, eskulan kualifikatu ugari zegon. Ez remuneratu askotan, baino kualifikatu ugari zegon, ez, eta hortik tira egiten zan, baino, bueno, familiko edo baserriko modeloa ere pixkanaka aldatuz joan da, eta orduan, bueno, ba, beharra lana beti dago, eta langile beharra beti, gero ekonomiak ematen duen edo ez ikusi beharra dago, ez, baino, bueno, egia da garai batzuk latxa sisteman garai lasaiago batzuk badare, kakotxa artean, eta beste batzuk dianak, ba, bai, arkume garaian edo jeste garai horitan hor lan beharra handiago egoten da. Eta hemen banabil Gomiztegiko webgunean bueltaka eta bueno, irakurri ditzakegu ez, eta normala den bezala, ba, ardiak dauden tokian normalean gazta egon ohi da. Gazta ere, bueno, bai tradizionala izateaz gain famatu ere baduzue, izaten du nahiko indar dauka. Bai, bueno, hemen Euskal Herrin egia da, bueno, elkarte edo erakundek sortu zian Artzai Gazta eta Idiazabal jatorria, 80garren hamarkadan sortu zen, eta egia da horrek halako ispilu eta zea bat egin zion, ez? Hemen Euskal Herriko gaztari betianik egon da tradizioa, eta hori, bueno, ba, badauke bere, bai, ezagutarazi da bastante bai diz. Eta hezkuntza alorraz gain, bueno, bisita gidatuak ere egiten dituzue, ez da? Zein aukera izango luke edozeinek bertaratu nahi duena? Ah, bueno, bai, bai, baserrian Gomiztegin bisita gidatuak egiten dira, pixka bat bai, bilatuz sensibilizazio lanketa hori egiteko, ez? Eta orduan, bueno, ba, aukera desberdina dira, izaten dira talde antolatuak, alde batetik hartzen ditugu eskola eta ikastolako umek, ba, pixkat hori esaten genuen, ez, alderapen handi hori, ba, pixka murrizteko, eta gero bestalde, ba, talde organizatuak, ba, etortzen die baita jubilatu taldeak, edo baita ere, ba, etortzen diana kruzerotatik paso por paso eta nahi dute beste esperientzia bat ikusi. Orduan, bueno, ba, egiten dia artzai txakur demostrazio txiki bat, gero diaporama bat jartzen zaio, ba, gaztagintza eta hemengo artzaintza historia pixka bat adierazten diogu, gero bisitatzen ditugu animaliek eta instalakuntzak. Ba, Ane, azken galdera moduan, bai egin nahiko nizukena, hor egongo da norbait agian entzuten, hor daukana esan duzun, ez? Ba, jendeak buelta asko ematen dizkiola, har txiki bat agian sortu zaio norbaiti, ze esango zenioke bertaratu nahi duenari? Bueno, ba, bizimodu edo lanbide moduan nik uste dut gustoa edo grina badauketzu bidea egin daitekela, ez da bide erreza, baino oso poliki da, eta bere gauza zailak eta errezak dauzke, lanbide guzti bezala, baino, bueno, ba, naturan, animalikin eta lan egitea gustuko baduzu, ba, bueno, saiakerea egin daitekela. Ba, Ane, mila esker, benetan interesgarria gaur kontatu diguzuna, ea, ba, tradizio hau mantentzen jarraitzen dugun, eta hori, mila esker gurekin tarte hau hartzeagatik. Zuei, zuei. Eskerrik asko. Zuei. Eta gu ari gara, ba, arineketan proiektutik tiraka azken minutuetan, eta hementxe haurrak lotaratzeko soinua Iago Bastiazaran, Iñar Sastre, eta esango nuke hemen biolinean ari dena Xabier Zeberio izango dela. Haurrak lotaratzeko soinuarekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan informazioaren bila joango gara, ba, gure estudio zentraletara. Iezadazu titia, aita gaiztoa tabernan dago, pikaro jokalaria. Haurtxo txikia negarrez dago, ama emazu titia, aita gaiztoa tabernan dago, pikaro jokalaria. Haurtxo txikia negarrez dago, ama emazu titia, aita gaiztoa tabernan dago, pikaro jokalaria. Haurtxo txikia negarrez dago, ama emazu titia, aita gaiztoa tabernan dago, pikaro jokalaria. Ba, entzuleok, segundu gutxi goizeko 11etarako eta guk segituan egingo dugu salto azken ordukoaren bi estudio zentraletara. Hantxe prest daukagu Garazi Castaño lankidea eta agurtuko dugu segituan gaurko gure, bueno, festa teknologiko honetan dena prest daukagunean. Garazi Castaño, egunon. Egunon, zer moduz? Ba, ondo, hementxe gabiltza, esan da bezala. Bai, bada, esan dizut. Estudio zentraletatik Tolosara, Tolosatik Miramarreko jauregira, baina honaino ere iristen ari gara, eta Joar Aizburu lankidearen laguntzaz, bizirik ateratzen hontatik, beraz, azkarrak kexatuko. Oso ongi, bazpada agurtzen zintudan, konprobatzeko atzoko akatsak ez nituela egiten eta ongi entzuten ninduzutela. Bueno, ba, segidan bagoaz, azken orduko horri begira nazioartetik dator eta, bueno, ez da albiste berria, baina bai esanguratsua. Jeff Stiglitz, ekonomia Nobel saridunak zuzendutako ikerketa berri baten arabera, ba, esan bezala jakina zen errealitate bat atera du beste behin argitara. Aberatsak oso aberatsak direla eta pobreak oso pobre. Munduan sortutako aberastasunaren 40% populazioaren 1% aberatsenaren eskuetan dago. Eta munduaren 50%ak ordea aberastasunaren 1%arekin egiten dio aurre egunerokotasunari. Bueno, uste dut aski argia dela datua, bueno, desparekotasun globalari buruzko aditu independente batzorde bereziak egin du ikerketa eta egoera iraultzeko hainbat proposamen ere bildu dituzte txostenean, adibidez nazioartean arau ekonomiko eta komertzialak aldatzea, nazio eta herrialdeen kasuan lan eta enpleguaren babesa sustatzea, zerbitzu publikoetan inbertitzea eta neurri fiskal progresiboak ezartzea besteak beste, eta horrez gain nazioarteko kooperazioa bultzatzeko ereduak sustatzea ere proposatu dute. Informazioaren hariaren bigarren edizioan sakonduko dugu, apurtxo bat gehiago, txosten horren nondik norakoetan, bestelakoetan gogora ekartzea baso sute arriskuagatik abisu horia ezarria dagoela gaurko egunerako, baita biharko egunetarako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hegoaldeko haize bolada indartsuak espero dira. bereziki bihar. 100 kilometro ordutik gorako haizeteak espero dira biharko egunerako, hego haizeak eta giro eguzkitsuak, baso sutetarako arriskua ere handitu duela, azpimarratu beharra dago. Beraz, abisu horrekin agurtuko zaituztet. Eskerrik asko ba, Garazi Castaño, hortxe azken ordua, sorpresa ederra hartu dugu ba, jakitean aberatsak aberatsago direla eta Eta pobreak pobreago direla. Ez genuen inondik inora horrelakorik esperoko. Bide batez, honen harira nik notizia bat emango dizuet, ze akaso hau aipatu dugu, no, bagenekien, baina jakin ere badakigu ba, hipokresiak ere baduela bere indarra nolabait, ez, gure gizartean, eta ikusi dut nola Sapa enpresak, Aperribaitarren enpresak, izan duen harrera bat Moncloan, Sánchez presidentearekin, ba, Estatu Batuekin egindako armamento salmenta akordio berriaren inguruan aritzeko, eta Ospatzeko, ez da? Arma ospatzeko bai, eta pentsatu dut, hara, bida, Anoetako harmailean Palestinarekin egongo gara, baina presidenteak, zer? Arma ilean. Anoetako arma Anoetako ila. armaila, Arma ila. armailean eta armagilean gauzak ez dira berdin. Ba bai, armak egiten dituen enpresarekin bildu da Pedro Sánchez, eta gero hortik etorri da ere beste hausnarketa bat. Pedro Sánchezek ez du Palestina saltzen, baina armak saltzen ditugu. Orain, Gaude hipokrisiaren festa batean. Jarri da modan, edo bueno, niri behintzat TikToken asko agertzen zait, norbaitek igotzen duenean bideo bat kontatuz zerbait oso obvioa dela. Ba, ez ez dakit, ez, aberatsak aberatsak eta pobreak pobreago direla. Ba, orain jarri da modan iruzkinetan idaztea, fork found in the kitchen. Hau da, sardexka topatu dut sukaldean. Da modu bat esateko, Bai. Ah, bai, eh? Ala! Sukaldea sartu naiz, eta sardexka bat zegoen. Eta esateko, ba, oso obvioa dela kontatzen ari zarela, ba, bueno, ba, fork found in the kitchen. Bai, fork found in the kitchen. Bueno, ba, bideoa dago da guzti, Pedro Sánchez eta Aperribaitarren bileraren inguruan, eta ba, hortxe aritu dira, pixkat hizketan, ba, Europa eta Estatu Batuekin dituzten proiektuak aztertzen. Hau, Diario Vascoko notizia bada gaurkoa, dio, industria espainola, teknologia eta defentsaren alorrean indartzeko bilera izan dutela. Claro, arma salmenta aipatzea titularrean itxusi geratzen zelako, baina tira. Ba, hortxe gaurko, nola da? Fork found in the kitchen. Fork found in Fork the found in the kitchen. Konturatuta ginen, baina hipokresia festa ere bizi-bizirik daukagu. Ba, entzuleok, segiton joango gara hain zuzen ere Miramar jauregira. Esan da bezala, Eneko Iturberekin oraindik deskubritu behar ditugulako han ba, proiektu gehiago, eta nolabait, bueno, ba, proiektu horien inguruan lanean diharduten pertsonak. Guk bide batez baliatu dugu tartetxo hau latxa.hitz.eus irekitzeko. Hementxe dio, Latxa euskarazko hizkuntza eredu ireki ahaltsua da. Epe luzeko proiektua da euskara beste hizkuntzen pare jarri nahi duena. Tarteko probako beta bertsio honek ez dauzka eredu komertzialen gaitasun guztiak, baina kalitate oneko euskara sortzen du. Gure ikerketa eta zuen erabileraren bidez gaitasun gehiago eta kalitate hobeagoa edukiko dugu. Bueno, ba, honen inguruan ere gehiago jakingo dugu, baina lehen aipatu digu Enekorekin aritu den gonbidatuak, hain zuzen ere, bueno, ba, Enekok berak, hortxe abizena oraintxe dantzan geratu zait, Eneko Agirre, Hitz proiektuko zuzendariak, ba hortxe genuela dagoeneko saltxeatzen hasteko edo pixkanaka jolastu daiteke? murgiltzen hasteko. Bai, hasi Latxarekin hizketan jartzen du, akaso gero egingo dugu? Ze Eneko Iturbe prest daukagu dagoeneko, eta horren bestez, ba, berriz ere salto egingo dugu Miramar jauregiraino, ondo baderitzozue, Eneko Iturbek beste gonbidatu bat duelako berekin bertan, eta nik lortzen badut nire aurikular hau desataskatzea, oraintxe bai. Ba, Eneko Iturbe, zurea da hitza, beste gonbidatu batekin zara berriz ere Miramarren. Taldeko bakidea ere, eta Imak gaur aurkeztuko digu Ahomaitz proiektua. Zer da Ahomaitz edo zertan datza? Sí, Ahomaitz, Ahomaitz, horrek esan nahi du aho dator ahotsatik, maitz dator TTS, text to speech, ingelesetik, ba, text to speech da testu batetik ahotsa, testu bat ahotsa bihurtzea, bale? Orduan da ahots sintetikoa, eta mai TTS da zure ahots izango delako. Bai? Orduan guk egiten duguna da, guk sortzen ditugu, proiektu honetan ahots sintetikoak personalizatuak. Hau da, zure ahotsaren antza handia daukaten ahots sintetikoak, eh? Eta hori da guk aspaldi daukagun proiektu bat, garatuta geneukan gaztelaniaz eta euskararako. Sortzeko aho sintetikoak bai gaztelaniaz bai euskeraz, eta proiektu honetan, Ilenia proiektuan, guk sartu dugu katalana eta galiziara. Ze aprobetxatu dugu, ze proiektu honetan badago, ez dakit hori lehendik iguala azaldu duzuen, baina badago kolaborazio bat pues, Galiziar zentro batekin, eta gero Barcelona Supercomputing Center, eta gero Alicanteko beste zentro bat. Orduan, aprobetxatu dugu proiektua sartzeko hizkuntza hauek gure proiektu honetan. Eta nola sortzen da ideia edo zertan datza? Bai, beitu, hau da, zuk badakizu, ahozko ezgaitasunak dauzkaten pertsonek erabiltzen dute dispositibo berezi batzuk komunikatzeko. Dispositibo horiek, zuk pantaila bat, kontrolatu ahal duzu agian begiradarekin, edo teklatu batekin, edo saguarekin, edo, bueno, interfaze desberdinak daude, eta zuk sartzen duzu esan nahi duzun testua, bai, adibidez begiradarekin, eta testu hori bihurtzen da ahotsa, bale? Orduan, horretarako badaude dispositibo berezi batzuk edo software berezi bat, eta softwareak eskaintzen dizu ahots batzuk. Eta oso ahots gutxi daude eskuragarri. Softwareekin datozenak, oso software garestia da gainera, eta igual badatoz ahots pare bat, gizonezko ahots pare bat, eta beste hiru, badakizu, Microsoften bezala, Windows sisteman ere badaude, ahots batzuk, ez? Gizonezko batzuk, gutxi, bai? Baia. Eta, gero zer gertatzen da, claro, pertsona guztiek erabiltzen dituzte ahots berdinak, ahots berberak. Danok daukate, ahots bera, bale? Eta orduan, claro, ez zara identifikatzen oso ondo ahots horrekin, bale? Adibidez, pentsa ezazu ume bat, bale? Paralisi daukan ume bat, eta ezin du berba egin, baina, ume hauek, ahal dute dispositiboa oso ondo manejatzen dute, eta erabiltzen dute normalean, helduko ahots bat, osea, gizonezko ahots bat. Orduan, guk zer egiten dugu? Guk, badaukagu portal bat, bale? Portalean grabatu ahal duzu, hainbat esaldi, 100 dira, badira gutxi gora behera ordu erdi bat grabatzen, eta gero grabazio horiekin guk sortzen dugu ahots sintetiko bat, esaldi horiekin antza daukana. Eta gero deskargatu ahal duzu aplikazio bat instalatzeko ahots hori zure dispositiboan. Eta gero, gai izango zara ahots hori erabiltzeko, normalean erabiltzen duzun softwarearekin. Eneko, ez dakit entzuten gaituzun, bai, pentsatzen dute Imak ez gaituela, bai, Imak ez gaitu entzungo, baina, gu hemen bagabiltza saltxeatzen dagoeneko kontatzen ari zareten hau, eta gure entzuleekin elkarbanatu nahi dugu. Sartu gara aholab.ehu.eusen, eta hemen AO My TTS, Voice Bank, jarri dugu testu bat, eta eskatu diogu euskeraz, neska baten ahotsa, Inmarena kasu honetan, eman diogu synthesize edo sintetizatu, eta hauxe da kontatzen diguna. Kaixo, hauek dira nire lehen hitzak eta espero dut gustuko izatea. Adibidez, hori da berak daukan, oinarrizko mezua, baina guk beste bat sartuko diogu. Ja, guk sartuko diogu testu bat, bueno, hori delako helburua, ez? Zuk pertsonalizatu ahal izatea. Ez dugu esango zer idatziko dugun, entzun, egingo dugu, eta horrela, sorpresatxoa Enekorentzat. Eneko oso ondo egiten ari da konexioak Miramar jauregitik. Adibidez. Eneko! Beraz, Eskerrik asko, orduan. Eman eskerrak Inmari, ze, ahotsa berak jarri du behintzat. Bueno, Eneko, jarrai dezakezu, baina tira, hori, gu ari garela hemen adi adizue jarraitzen eta, saltxeatzen teknologia hauek. Bai, Inma, bueno, ja bukatzen joateko, zein da teknologia hontan, aurkitu duzuen, erronkarik nagusiena edo zein da pentsatzen zuen ustez, erronka handiena proiektu honetan? Bueno, erronka desberdinak daude, Alde teknologikoetan, zuk Erronka da sortzea ahots naturala, bale? Edo pertsonak gai izatea bere emozioak erakusteko ahotsean, ez? Hor, hori oso erronka handia da. Ba, adibidez, pertsona hauek, ba, barre egiteko, ba, ja, idazten dute, ja, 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 no? Eta, claro, sistemak esaten du, ja, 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 ja. Baina hori ez da benetako barre bat, no? Orduan, hori oso erronka handia da, ez? Gai izatea sortzeko ahots oso emozionala, ez? Benetako, bale? Ba, negarre edo triste bazaude eta horrela, hori bada benetan, sintesian, oso erronka handia, eh? Bueno, gero badaude, pues, ja, erronka, bueno, arruntak, eh? Ze da, hizkuntza desberdinetan, ba, modulu bakoitzak badago bere teknologian edo bere software propioa garatuta, eta, batzutan zaila da integratzea, produktu edo prototipo batean, no, dana bateratuta, software oso desberdinak direnean, bale? Ez da hori, bueno, pues eso, un reto baita, erronka, teknologikoa, baina beste maila batean, ez da? Bale? Ikerkuntza mailan izango zen, ba, ahotsa, oso emozionala, baina gero informatika mailan edo, praktiketan, hori ere oso zaila da. Ba, eskerrik asko Inma, gaurkoan gurekin izateagatikan, eta segituan izango gara berriz, zuekin, Iñigo. Oso ondo, Eneko, ba, utziko dizugu hortxe bateri besterako mugimendu horretan, hasiera honan segituan izango dugu, eta guk jarraituko dugu hemen, saltxeatzen, ba, aholab honekin bien bitartean, adibidez, ari naiz beste testutxo bat idazten. Bale, baina nik orain nahiko nuke, emakume Inmaren ahotsa entzun dugu, nik nahi dut Anttonen ahotsa, entzun, ze uste dut aplikazioak, ba, ematen dizula aukera, ez? Emakumeak, gizonak, aukeratzeko. Bearena ere dauka aukera. Antton, ba, audio Anttonek. Eskerrik asko Joar, Aizpurua teknika loturan egiten ari zaren lanagatik. Adibidez, Ba, a ber, Iñigo, baina gauza politiak subrogatzearena, Ez, ez. Hemendik eskerrak Joar Aizpuruari, ari delako, ez bakarrik, gu konektatzen Donostiatik zehar, Miramarrekin, gu hemen Tolosako estudiotan gaude, eta Miramarretik, ba, nolabait Donostian zehar, lotzen gara eta entzuten gaitu entzuleak Euskal Herria osoan, baizik eta gainera gure streaming plataforman, entzun dezaten Eneko, Joar bera ari delako hor lotura egiten beste ordenagailu batera gure, bueno, ba, streamingan zuek entzuleok Eneko entzun dezazuen. Lehen Indiokerrek gainera jarri digu hemen, ez da entzuten bai, nik falta nuen azkeneko pausoa. Joarrek egin du dena, nik bakarrik klik bat egin behar nuen eta ahaztu egin zait lehenengo konexiotxo horretan, baina gero hortik aurrera moldatu dugu eta tira, ba, uste dut segituan, berriro ere Joar Aizpuruak esan digu, ai Diosito. Ai Diosito. Horixe, uste dut horixe dela Isabel bigarrenak esango lukena jakingo balu bere etxean, ez? Bere etxea zena Miramar jauregian badagoela orain, jende talde bat, bueno, existitzen dela zerbait eremu digitala izena duena, eta eremu digitalean euskeraz aritzeko indarra egiten ari direla hemen pertsona ugari. Bagoaz Miramarrera berriro, Eneko Iturbe aurrera. Bai, egun on berriz ere. Egun on. Oraingoan Asier bai, entzute didazue? Bai, zoragarri. Ah, bale. Ez, oraingoan Asier Unanuerekin gaude, Ametsa Gaina taldekoa, eta berak gaur aurkeztuko du, ba, kazetaritza laguntzailea tresna. Egun on, Asier, zer da, tresna hau? Bueno, printzipioz guk kazetari talde batekin bildu ginen, eta, nolabait kazetarien aldetikan hiru funtzionalidade edo eskatu zizkiguten. Alde batetikan beraien hemerotekan adimen artifiziala edo inteligenteago egitea, adimentsuagoa, hain zuzen ere. Gero besteak beste, kazetariarentzako laguntzaile bat, sarrerak, izenburuk eta nolabait idazteko aukerakin, eta azkenik eta behin beraiek egiten dituzten elkarrizketentzako eta podcastetarako produktuentzako, transkripzioak nolabait ahalik eta gehien automatizatzea. Zein behar edo erronka erreal ikusi zenituzten, ba, euskarazko kazetaritzan, ba, horrelako tresna bat sortzeko? Bueno, guk beti, erronka hau topatzen dugu kazetarientzako nolabait asistente edo laguntzaile bat bezala, bai? Erronka nagusiena izan zen euskera zuzen ulertzea, eta horretarako zorte ona izan genuen latxa modeloa erabilita, eta nolabait beti, kazetariak egingo dun. Albistearekiko nolabait beti bigarren ikuspuntu bat edo izatea laguntzen diona nolabait bere albistea modu txukunean idaztea edo laguntzea. Nola laguntzen du adimen artifizialak euskarazko kazetaritzan hobetzen edo errazten? Ba, adibidez, kazetari batentzako interesgarria izan daiteke, dagoeneko hemerotekan gai antzeko bateko, bere idazten nahi dan gai inguruko beste nolabaiteko albisteak eta topatzea, ez? Horretarako orain lengoai naturala erabiliz, kapaza da bera idazten nahi dan eginkizunaren gainean, ea atzerrian edo bestelakoak ere gertatu indian, bestelakoak ere idatziak dauden. Besteak beste, interesgarria da be bai kazetarientzako bigarren nolabait ikuspunturik ikuste, ez? Adibidez, beraiek izenburu bat dakate beren artikulua edo idazteko, eta adimen artifizial honek bigarren ikuspuntu bat edo bigarren aukera bat ere ematen die beti, beraien superbisioekin eta. Amaitzeko, ze orain Asier joan egin behar duzu hitzaldi batera, zure ustez, badago arriskurik eduki automatizatuak erabiltzean, adibidez, sormenaren edo fidagarritasunaren ikuspuntutik? Beti. Orain, momentu honetan beti egongo dira halako arazoak. Horregatikan beti pentsatu behar dugu adimen artifiziala gurekiko laguntzaile bat dela. Bai? Ez duela inoiz gure lana edo ez duela zer ez gure lana ordezkatu egin behar, baizik eta gure lanai bigarren ikuspuntu bat eman eta horrekin batera gure lana ahalik eta ponposoagoa egin. Eskerrik asko, Asier. Tarte gehiago izan nahi genuen, baina ez da posible izan. Eta gaurkoz, hau dena, Iñigo? Hau dena, ez da gutxi Eneko ekarri diguzuna, eta eskertu behar diegu Eneko Agirreri, Inma Hernaezi eta Asier Unanue, badakigu, kongresu baten baitan daudela, Ileniaren nolabait, aurkezpenean edo hausnarketa espazio horretan, eta, hitz hizkuntzaren teknologiako euskal zentroak antolatutako jardunaldi honetan gu murgiltzea, eta bertan, zuzen zuzenean hau guztia ekartzea ere ez da makala, beraz, eskerrak eurei. Eta eskerrak zuri, Eneko Iturbe, praktiketan, duela aste batzuk, hilabete pare bat hasi zinen gurekin, eta, esango nuke, kazetaria ere, kazetari egiten dela, horrelako marroitxoetan, estudioan gauzak beti dira errezago, baina norbera hara joan, hau kudeatu, elkarrizketak prestatu, egin, denboren malgutasun horretan mugitzea, hori ere bada erronka, beraz, bejondizula eta zorionak han, Eskerrik asko. egindako lanagatik. Bihar hemen estudioan ikusiko zaitugu erosoago bihar, baina gaurkoa aizu, izan dadila horrelako, bautizo moduko bat ere. Bai, hori da, bihar arte, eta aber bihar, orrazkera berriarekin zen moduz joango nintzen. Egia da, ahaztuta nengoen dagoeneko. Txatean jarri dute gomendio bat. Ah, bai. Jarri en plan otxandiano. En plan otxandiano? Ez dakigu Otxandiano. zer den, ia, en plan otxandiano, Otxandiano baina zera, inauteritan joaten zarenean, otxandianora, edo Pello Otxandiano izango Edo da, Pello ez? Otxandiano eta zaria hori nere zalantza. Bai, baina ez dakit. Txatean jarri du, Nik ez horrek. dakit. A ber, agian, pelukeroari galdetuko diot, a ber, Dena gabiltza, ez? ez dakit Otxandiano orrazkera bat, baina ez dakit A ber, Otxandianok dauka marra dauka, Eta Enekok ere bai, Egia esan, segun Otxandianok dauka, nobitan kortea, pixka bat, ez? Osea, ez. Nik uste Pello Otxandiano bezala, alegia, pixka moztuko balu, motz Enekok, eta betaurreko horiek jantziko balitu, pixka bat Pello Otxandianoren antza hartuko lukela. Ba, bira, hau ez dakit bakizuen, baina nik berez betaurrekoak erabiltzen ditut. Lentillakin ibiltzen naiz, egunen zehar, baina bai, bai. Eneko, bihar nahi dugu, Gainera, nahiko orrazkera, bihar nahi dugu orrazkera berria eta betaurrekoa jantzita. Bihar Pello Otxandiano mut. New look. Igual entrevista egin dezakegu, zein dira, EH Bilduren erronka berriak eta pixka bat Eneko hor Otxandianorena egiten. Ba, agian, bueno, ikusiko dut. Eneko, hori da biharkoak etorkizunak, esango du zer daukagun zuretzat, gordeta hemen, bigarren kafean. Eskerrik asko, Eneko, bihar arte. Eskerrik asko, bihar arte. Entzuleok eta gu bagoaz aurrera, goizeko 10:21 izatera doaz, eta laster Eukene Larrarte ere gurekin, izango dugu hementxe, bigarren kafea hartzen. Naiz Irratian, bigarren kafea. Kirolak poza ekarri ohi du maiz. Baina gazitik ere badu. Kirolarian denak hartzen ditugu egunero. Astelehenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik Kirolaria. Naiz Irratia. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egun on Euskal Herria. Goizeko 8ak eman berriak, egun on daizula. Egun on guztioi. Arratsaldeon. Arratsaldeko 8ak dira, ongi etorri Naiz Irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer suerte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ba, ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztien ez du balio. Goiuri barkatu, baina kuña honek berdin dio noiz jartzen duzun, beti balio du. Beti, Goiuri beti hasi berri da entrenatzen. Bai, Muxu bana. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Barkatu, ez da oso ortodoxoa entzuleo kuña baten erdian, esatariok gainetik hizketan hastea. Baina jartzen duzun momentuan jartzen duzula, Goiuri beti hasi berri da entrenatzen. Beti korrikalari hasi berria. Bai. Eta hori izango naiz betirako, egia esan. Ez da gauza txarra. Bueno, eta konturatu naiz gaur goizeko aztoramendu honetan, aurrera eta atzera honetan, txata begiratu gabe daukagula. Claro, eta Otxandiano horrela utzi duzu. Abandonatuta. Abandonatuta. Egunon gaztiak dio Indiokerrek. Egunon, ze polita alkondara. Eskerrik asko, Gorka. Ederra dantza. Bai, oso ongi dantza diote hemendik. Eukene, egin dezu dantza? Ez, esan diogu Gorkari, Eukene, orain etorriko dela, ez zegoela saio hasieran. Ederra, bueno, gaurko dantza. Nire maite dut ostiralen, ze ederra, ze emozio, bazkaria daukagu 50 urteak. Daukagu ez, izan genuen. Ah, izan genuen. Ados, aditza falta zen, eta ni saiatu naiz, betelana egiten hor eta berrinterpretazioa, claro, aurreko astean kontatu zigun bazuela. 50 urte gureakeko langileak, aspaldiko langileak, nire maisu izandakoak, jo, zorionak gureak, zorionak Gipuzkoako gureaki. Ba, zorionak zuri ere, Gorka, eta nik erlojua ikusi dut, erloju elegantea oparitu diete. Gorka, azken aldian zenbat opari? Erlojua oparitu dizute. Naiz Irratiaren kamara irabazi zenuen udara honetan, kosta la kosta saioko lehiaketan. Orain lagun batek beste kamera bat, desberdina oparitu dizu. Gauza asko, eh? Epa, eta kontatzen dute hemen hilabete falta dela Durangoko azokarako atzera kontaketa hasi da. Jun behar naiz Ermuara lo egitea, ze Durangoko hotela hartuta, konturatuta, oso urruti zegoela mendi errepiden. Ai ama. Ai ama, egia da, Durangon, badaude hainbat hotel, baina pentsa, Durangoko azokan jende asko joaten da, eta orduan, segidan bete egiten dira, eta badaude nekazal turismo pare bat, horrelako etxeak badaude, baina kontuan hartu behar da, Durangoko azoka landako gunean egiten dela, herriaren erdigunean, eta egian, agroturismo horiek urruti geratzen direla ez baduzu autorik. Gorka, nik uste dut autokarabana bat alokatu behar duzula, eta han parkinen, badakit zuk ez duzula eramango, baina lagunen batek gidatzen duenak eramango du, han utziko du, eta autokarabana hortxe daukazu. Ba, ez dago gaizki, ni laster joango naiz. Bai, ni laster joango naiz asteburu pasa lagunekin, eta kuadrillako batek esan du, berak bere autoan egingo duela lo, hoteletako eta agroturismoetako ohetan baino hobeto egiten duela bere autoan jarrita daukan ohean. Ai, nik hau Ohiturak. Begira, ulertzen dut puntu batean, ze nik ere batzutan esan dut hau, nik furgonetan ohea oso zurruna daukat, gogor xamarra eta oso gustuko dut hori, eta askotan hoteletan bai gertatzen da, nik pisu handiko pertsona naiz, tamaina handikoa ere bai, batzutan hoteleko segun ze ohetan ez naiz kabitzen. Eta horrek suposatzen du hankak ohetik kanpo erdi zintzilik aukitzea, edo egurra balin badauka, orain ez daude hain moda, baina lehen nola zen, kabezeroaren kontrako aldekoa, Bai. Hankak mugatzen dituen hori. Hori balin badauka, ez naiz kabitzen. Bai. Eta orduan batzutan Gero monstruoa etortzen da eta jan egiten dizu. Hori da. Bai. Hori da. Bai. Ba, horregatik nahiago dut furgonetan lo egin. Hori da. Baina furgonetan hobeto lo egiten dut nolabait funtzionalki. Ez, estrategikoki edo literarioki edo. Saiatuko naiz hau azaltzen funtzionalki. Posturaz hobeto nago, ohea gogor xamarra da, nere etxeko almohada berbera daukat furgonetan, beraz, hor ere eroso nago. Baina emozionalki. Utziko al diat esplikatzen. Movida da, furgonetan beti dagoela zarata gehiago. Kotxeak igarotzen dira, zu alertago zaude. Zaude pixkat pendientego. Batez ere, niri bezala, furgoneta hori estrenatu nuen gauean, furgoneta barruan lo nintzela, Lapurtzen badizute. Horrek ere egiten du, ba nolabaiteko kondizionamendu bat sortzen du. Pavloven txakurra bezalaxe, ba nik baba dariola jarri beharrean, hasten naizena da pixka zaratak entzuten ditudanean, pixkat alerta. Ez, fork found in the kitchen. Fork found in the kitchen? Bai. Zoa. Eske, lapurrak sartu zitzaizkidan lehenengo egunean, eta horrek nolabait kondizionatu egiten zaitu. Ba, noski kondizionatzen zaitula, Iñigo. Ba, bai, ba, kondizionatzen nau. Eta orduan, ba, furgonetan pixkat alertago egiten duzu lo. Baina, fisikoki ni oso ondo moldatzen naiz furgonetan lo egiten. Orduan, ulertzen dut zure lagunak dionean hori, nekazal turismo batean baldin bazaude, egia da, ondoan dituzula lagunak, aparkatuta zaude, hor ez da zaratarik egongo. Bueno, nik ez dut, adibidez, nik lagun baten bisitan Madrilera joan eta, ai jo, ba, justu dago ez dakit ze lagun, bisitarien logelan, baina nahi duzu sofa daukagu. Ez, lasai, lasai, nik furgoneta hor azpian aparkatuko dut eta banoa furgonetara lotara. Eta Nahiago dut. Ze egingo diogu? Atea itxiko diogu? Ez irekita utzi, komunera joan behar baldin badu edo. Claro, eta orduan bai, eta lapurrak sartzen badira? A ber, lapurrak. Bale, ba ez dugu atea itxiko. Eta bea sartu dadila edozein momentutan etxera? Fo, kriston susto ematen dizu, Denak esnatuko gaitu. Berak hobeto egingo duelako lo bere kotxean. Txistua jotzen du. Bai. Iñigo Azkue maite dugu, baina hik daukek hik harria buruan. Hik daukak hik pitzadura. Ai, amatxo maitia, Goiuri, 19koa merezi dezu, hau dantzari buruzkoa zen orduan, Bai, ez? gaur sekulako dantza egin omen dut, eh? Esan du Indiokerrek, ikaragarria iruditu zait. Hori da. Goiurik dantza pauson artean paperak eta koadernoa txukuntzeko duen habilidadea. Eta Gorkak dio, ikusten duzue kultur zasteko historik. Hala, Eneko, egin zerbait. Twitchen Eneko ez da entzuten hori ja iraganekoa da, konpondu dugu, jarri tipo txandian, aipatu dugu, Nekane Altzeleik ere egun on esan digu, oraindik ere Nekane Altzeleiri eskerrak emango dizkigu berriro, atzoko sandwicengatik, Junior Romatetek enbidiaz bizi izan zuen, astelen batean ez etorri eta asteartearekin Julenioi ordezkatzeko Ja, ez, eskatu, kasualidad, eta benetan, eh? Ai. Karo, ni ez nagonean. Bale, bale. Lasai, zuek jakiteko nion hemendik dio Indiokerrek, norbait bizikleta batean iristen ari da gurera, eta Eukene Larrarte da, claro. Bera ziklista da eta Karbonozko ziklistarekin hemen enbidia ematen guri. Karbonoko ziklistarekin? Karbonoko bai, bai. bizikletarekin, barkatu. Bai. Bai, hori da bizikleta. Goiuri, nik uste egunen batean lapurtu behar diozula. Bizikleta hori? Badakizu Goiuri lehengoan oraintxe Eukene Larrarterekin, solasan aritzeko, kontu bat. Gure frigorifikoa arroxa ez dezala markatu, eh? Bestela, komeriak izango dira. Hemen dago Eukene. Lehengoan egon nintzen ikastaro batean. Bizikletak elektrifikatzeko ikastaro batean. Ah, bai? Bai. Eta pentsatu nuen, niretzat oso egoki izan zitekeela, eta pentsatu nuen, akaso, zuretzat ere egoki izan zitekeela. Baita ere. Bai, ze ematen dizu, batzutan ematen du, ez? Nik, gogoan dut anekdota bat, behin Eukene Larrarterekin pretemporadan zen bera, eta kointziditu genuen, bere etxearen atarian, eta ni banindoan ibiltzera, egunen batean joan behar dugu, eta nik pentsatu nuen, bai, claro, joan behar dugu, joango da hemen, Paco, bueno, Eukene Larrarterekin, mendi bizikletarekin, inora. Iñigo, zu forman zaude. Ba, hoxe, bai, forma borobila daukat, baina forma daukat, hori horrela da. Ta gainera ibili naiz Goiurintzat potentzia motz bat bilatzen, eta ez daukat, uste nire lagun guztiri utzi zizkietela potentzia motz guztik. Bueno, erosiko dugu potentzia motz bat. Gainera, Zumardian bada, mekanika laguntzaile zerbitzu bat Goiuri, Bai. Idoian egoten da, makina bat, eta dauzke trasto pilo bat, seguru molda dezakegula zerbait. Lehengoan egon nintzen. Baina elektrifikatzearena, ba, ez da tontaki- Zeinek dauzkago gehiago, Goiurik edo zuk, Iñigok. Iñigo. Barkatu, nik nire lehenengo bizileta Bai. Goiuriri eman nion. Bai. Oh. Bai. Eta nahi dut horrelako keinu baten pareko ardura ziklista. Bai, hortxe dago. Baina ulertzen dut batzutan taldean ateratzeko ere, ba zuk esaten badiozu lagun batzuekin noa bihar ateratzea eta biziletan karreteran inoiz ibili ez da oso gutxi, ba palo emango diola. Ba, elektrifikatua baldin badaukazu, ja, jak badakizu, ba, 50 kilometro egiteko, akaso ipurdiko minarekin itzuliko zarela, baina lagunduko dizula hauek ordekan 32 kilometro ordukora doazenean joaten. Ba, igual bai. Eta zapatillak Ze zuk ordekan 32 kilometrotik behera joaten ez dakizu. Zea, eta hauen gaina forma bajuna. Haixe, ikusten zaizu. Bai. Bai. Eta zapatillak elektrifikatu daitezke? Zapatillak? Beroa emateko? Bakarrik mugitzeko, ez? Kontua da, izena eman dudala, ba, lehenengoz korrika egitera, animatzeko ikastaro batera, eta oso motibatuta eman dut izena, pentsatu dudalako, jo, oraintxe topatuko dut jendea, ni bezala sekula korrika aritu ez dena, eta lotxa ematen diona hasteak, eta ba, hara non joan naizen lehenengo egunera, eta non agertu diren bi emakume Behobiako kamisetarekin. Ah. Osea, claro, hor, sekulako arrakala. Sekulako arrakala dago. Ze lehen aipatu dugu, ni beti izango naizela korrikalari hasi berria, baina, claro, BOEan parte hartu duten pertsonak agertzen baldin badira nere hasi berrien klubera, sentitzen naiz ja... Ja, pixka bat hasi berri kontzeptua ez dugula oso ondo ulertu, ez da? Claro, es que... Ez zait iruditzen, ez zait iruditzen. Nik kanpaina bat hasi nahi nuen lehengo urten, igual aurten hasten naiz, Tolosako San Silvestrea polikiteko talde bat sortzeko, porque ja poliki ez da joten. Ez da, claro, lehen bazan herrikoia, lasterketa herrikoia, gau honetan... Orain egia da disfrazatuta eta erratzekin abiatzen direnak ere azkar doazela. Claro, es que... Hoi da, sekulako gezurra, azkar doaz. Igual hemendik mezu bat bidali behar diogu J T hori esateko hartzak arnasala sei, gizon. J T da, Julen Telleria. Epa! Bai, Julen Telleria, eta hor tartean ere bere kuadriako... Ai, lehengoan aipatu genuen, Igorren abizena nola da, perkusionistarena. Ez dakit. Ai, ama! Bueno, abizena joan zait, baino berak badaki nor den. Aupa, Igor. Igor, zuk badakizu nor zaren, eta hori da garrantzitsuena bizitza honetan. Jakitea nor bera nor den. Arostegi. Igor Arostegi, barkatu, Euskadiko Orkesta Sinfonikoko perkusionista da, Igor Arostegi. Ez nekien berataz ari zinen. Bai, Igor perkusionista Julen Telleriaren kuadriakoa. Ez nekien Igor eta Julen kuadriakoak. Ah, ez? Ah, bueno, uste dut kuadriakoak direla, edo lagunak korrika asko ibiltzen dira elkarrekin, claro. Igual ni naiz ematen Korrika lagunak. Korrika lagunak. Bai. Korrika lagunak, beste lagun bat hemen, beste musikaren bat, Juanjo Falcón, badakizu zertan izan den gaur goizean? Zer, korrikan. Nire bajoa konpontzen. Ara. Bai, eta hementxe ekarri dit, eta hau marabila bat da, ze larunbatean esan ezinekin kontzertua daukagu berri zen, eta lehengoan konturatu nintzen, akaso beste inor konturatu entzen, zarata txiki, txiki, txiki bat egiten zidala. Zemuz Berastegin. Oso ondo, oso kontzertu. Nahi dut ikustea. Bai, esan Berastegin akustikoan izan ginen lehengoan, eta egia esan oso oso ederra izan zen, bertako ganbara ezagutzea, ze leku flipantea. Bai, ez, Berastegiko ganbara. Berastegiko udalaren eraikina bera arkitektonikoki ere ikusteko modukoa da. Nik oraindik bisita gidatu badaukatan pendiente. Esan zidaten egingo zidatela. Baina Berastegik gauza interesgarri asko ditu. Tartean, baserri oso oso zahar eta nolabait gure baserri gintzaren eredu ere badena, Goiuri. Bai, noski baietz. Zer esango dut ba nik? Eski izena zen ez gogoratzen. Saiatu naiz luzatzen esaldia izenarekin gogoratzeko. Nago, zera, pixkat hola. Ba, nik sinistuet, eh? Fosforo faltan. Jauli. Jauli baserrian. Oh. Jauli baserria joango gara bisitan Eukene. Bia, bizileta hartu eta Berastegiraino. Ados. Gainera, Jauli Berastegi bekaldean dago. Nik gogoratzen dut inoiz, ba, Meaka eta hor inguruko baserrietara joan eta hor ja maldangora egin behar duzula berriro. Pixkat, Ah, bale, hau berago dago. Hau dago herrian, elizaren pare parean. Ah, bale. Bai. Beraz, igo behar da, ba, bai, igo behar da. Igo behar da. Ibarra Ibarrena, ba, Jo, polita. Berrobi, eta bai, baina oso polita. Eta bertan ezagutu dezakezu Txikote. Eh? Ez duzu Txikote ezagutzen, ez da? Ez. Dena ez dugu kontatuko orain. Ez? Sorpresa. Txikotek egiten du horrela. Non dago hori? Bai. Berastegin bertan dago. Txikote dago Berastegin bertan. Ikuilu moduko batean. Zeinek jarri dio izen hoi? Nik. Ah? Eta da basurde bat. Oh, basurdeekin kontuz, eh? Bai. Esango jazu niri. Basurdeekin, eh? Beak batzutan pentsatzen du txakur badala. Ah? Bai. Zaunka jau. Zaunka ez du egiten, baina Ni muturra jartzen dizu horrela iku diezaiozu. Nola egite basurde? Oh, zarata hola. Bai, nik uste txerrien antzera, ez? Bai, txerrien antzera. Nik aurten Tajo ibaia jaisten piraguan topatu nituen bi, hola, gu gauden distantzia, baino pixka gehiagora. Gu Bartzelonan jutegea, urtero jutegeanen, hango taberna baten basurdek hemendik honea, gertu dute. Mira. Claro, jende jana emateo eta gertu dute, eta ni ez eman jana, eta hurrengo hie eta, Noski baietz. na, ni basurde bat eta zen nitzake fiatu. Da, ehunen baten, ba, susto izango du. Ba, Shakirari gertatu zitzaion. Zer gertatu zitzaion? Shakira zegoela Bartzelonan parkean bere seme, bi seme ditu, ba, seme batekin, eta basurdea etorri zen eta semea erasotu zuen. Guau. Bai. Osea, aberatxeri bai gauza gerta ez zaizkie. Aizue, zuei ateratzen zaizkizu Instagramen adimen artifizialak sortzen dituen bideo hauek, nun katu batek salbatzen duen ume bat etxeko atarian, artz baten, basurde baten, edo ez dakit ze piztien. Bai, eta Bata nere bestearen ondoan atzetik. aurreko batean batek esan zean, jo, gustatzen zaizkit pilo bat bideo hauek, ze be babesleak dien, dio, baina gezurretakoa dira. Dena gezurra da. Ez, dio, hombre, ez nahi baldin baduzu katu bat sartuko da lehoi baten erdian dagona hiri batean. Eguberriak izorratu zenizkion pertsona horri. Ja, baina, eske, a ber, gauza bat ditu 40 urte pertsona horrek gutxi gora bera, eta Sinisten ditu gauza batzuk, Bai, nik onartu behar dut bideo hori ikusten hasi eta lehenengoa sinistu egin nuela. Bigarrena, hirugarrena, baino ja konturatzen hasten zara patroi berdin-berdina dutela, hasten direla etxe atari horietako alfonbrak plano bateri bestera aldatzen, osea, Nei ez zait iaren akatsak ateratzen. eta orduan pentsatu nuen, ostras, hau ja ez da, bai. Baina bakizu zein nun behin. Zer? Ez dakit noizbait egin duzuen, baina ez dakit ze festetan za, ez dakit kuadrilla honen lehengo urten oze, eta hasi ginen, bakizu egon zan moda bat, eta adimen artifizialak egitezun zuk bi argazki pasatze bat zenizkion, ea seme alaba, Ah, bai. nola ateako zen. Ah, bai. Oi, oi egin da dauket. Oi, egiten zenun? Oi egin. Oh, eta politiak atatzen zian seme alabak edo? Bueno, baten adibidez esan genuen, nik esan nun, pues, seme alaba, bueno, androgino bat, eta ez zuen ondo ulertu. Pixka decepzionatu nintzen. Entzuleak ariko ia esaten, Eukene Larrarte etorri da, baino zertaz hitz egitera? Txirrindularitzaz hitz egitera, basurtaz hitz egitera, edo adimen artifizialaz hitz egitera? Ba ez, literaturaz hitz egitera dator. Baina, claro, hemen hasi gara gu txortxorrean eta Hemen azken mezu bat eta diote, lan bat goizean ziztu baten zijoan Eukene, alegia parean. Ara? Ara, bakitzenek esan dizun Ez baitakizue poliki juten biziletan. Hoi nere bi lagunekin nijoan, eta bereengatik zan, ez niregatik. Jo, atzo ikusi nun bideo bat oso interesgarria, eta ja, sartzen gara literaturako kontuetan, eh? Baina atzo oso bideo interesgarria ikusi nun, zu, biziletan posizio normalean zoazenean, Bai. zure batioak eta atzekoarenak, ez? Eta zuk, Bai. zu aeroan jartzen zarenean, zure batioak jetxi egiten dira abiadura berean, Bai. eta gurpilan doanarenak igo egiten dira. Beraz, txuparruedasen bat ez baduzu maite, egin behar dena da, aero jarri eta hari batio gehiago, Ba. eraginarazi. Ja, bai. Ze horrelakoak egoten dira. Jo, sustontodromon. Bai, bai, ba gero errepetxuetan, erritmoa bizitzen duten horiek. Soberan. Bai, baina eske batzuk elektrikoak doaz gain. Horien aurka ez dago zer eginik. Ai, amatxo maitia da, Joxe. Aizue, bagoaz, Eukenerekin, gauza serioetaz hitz egitera, baina Goiuri joan egin zaigu. Goiurik eskapo egin duko egunean, entzun dunean berriro ere bizikletetaz hitz egiten hasi behar zenula. Ai, ama. Entzuleok 11:38 eta bagoaz poliki-poliki aurrera, Eukene Larraterekin, lehen ere aipatu dugun lanaren inguruan, aritzera. Eukene, ze le gratitude, uste dut, ez dakit eze hori ahoskatu egin behar den edo ez, baina Delphine de Viganen anagrama eta edizion 662 argitaletxearen eskutik, eleberri frantses hau, gaztelera Bai. Pablo Martinek itzulitakoa. Ui, ba, mikroa. Orain bai. Apa, hoi da. Bai, ba, ez dakit, eleberri hau topatu nun duela, bueno, ni dauket app bat eta hor apuntatzen joten naiz, ba, bueno, irakurri nahi dituten liburuk, eta hau horietako bat zan, eta ba, bueno, esaten dizut, lehengo astean irakurtzen hasi nintzen, eta benetan histori polita, ez dakit, nostalgikoa, goxoa, eta ba, bueno, asko gustatu zait, eta ero gaina de baita kontuatu naizena da, liburu gehiago dauzkela oso interesgarrik, eta ba, bida, sekzio honek zerbait ona ekarriko badit ere bada, ba, bueno, egile asko ez naizela ezautzen, eta espero nere entzuleke baita. Ba, bueno, pixka Delphine de Vigan, ze polita izena, ez? Oso frantsesa. Oso frantsesa, ez? Ui. Bueno, ba, Delphine de Vigan, Bolognan, 1926en jaiotakoa da, eta, ba, bueno, idazle frantses bada. Eta berak idatzitako eleberrien arten, ezagunena No et moi da, ze azkenaldian asko ez gertatzen, ba, bueno, topatzen ditutenak ez diela egin agian, idazle horren ezagunenak, ez? Eta, ba, bueno, gero pendiente utzi zaizkit hor beste batzuk. Eta, ba, bueno, Frantziako liburu saltzaien saria jaso zuen, No et moakin. Ba, bueno, bertan eremu berrik, aztertzea sartu zen. Eta bertan, ba, bueno, nerabe bizkor bat, emakume etxegabe gazte bat laguntzera, ba, bueno, datorrena zan, eta, bueno, arrakasta asko eduki zuen, hizkuntza askotara itzuli zan, eta, ba, bueno, zinemara ere baita eraman zan, eta, bueno, baita ere hau nik uste dut nahiko gomendagarria dela. Gero tartean, ba, bueno, eleberri gehiago atera zituen, eta azkenen, ba, Le Gratitude, ez dakit, ni frantses puntua bakit, baino oso gutxi, ez dakit erre hoi pixkat trabatu itezu. Ni begiratzen diazu, baina hemen frantses pixka dakin bakarra Goiuri da. Ez, baina hala ere ez dakit oso ondo. Le Gratitude. Gratitude esango nuke nik, baina tira, aizu, zuk esan esango dugu. Bueno, ba, azkenen 2019an, ba, liburu hau argitaratu zuen, eta, bueno, eleberri honek, ba, zardadearen gainbehera, zalantzak eta larritasunari buruz mintzatzen da, edo horiek aztertzen ditu pixka bere Bere ikuspuntutik, eta ez dakit zuei gerta ez zaizuen, baino 2019 esan, eta netzako da bakizue Kristo aurretik eta Kristo ondoren, netzako 2020 da, eta da pandemia aurretik eta pandemia ondoren, nik hola banatzen dut guain nere bizitza, eta ba, bueno, 2019, ez dakit, da daukat, utopia bat bezala, marrazet, ez dakit 2020 baino lehen urtebete lehenago 2019, ez dakit. Ba, bueno, orduan argitaratu zuen, eta ba, bueno, nahiko kuriosoa da, ze bere Delfineren libururik ez dago argitaratuta euskaraz, baino gero aldiz Gipuzkon Donostin sari bat banatu zioten, eta ba, bueno, esan nahi dut, ba, bueno, pixka bat, aitortua izan da hemen Euskal Herrian, baino bere libururik ez dago euskarara itzulita, eta ba, bueno, hemen daukagun itzulpena, Pablo Martínez Sánchezek egindakoa da, eta ba, bueno, azkenen gero saria ere baita, ba, bueno, Donostiko liburu denda baten eman zioten edo jaso zuen, eta bueno, ba, hori da. Eta historiara sartuz, ba, bueno, bere istorioa dijoa, ba, bueno, esker onak edo eskerrik asko emateari buruz, eta bueno, azken baten pixkat istorioa da, ba, emakume zahar baten bizitzako azken egunei buruz mintzatzen da, edo ba, bueno, berak azken baten gaixotasun bat dauke eta zaharren egoitza baten ba, bueno, sartzea erabakitzen dute, ba, bueno, bere ingurukoek, eta bueno, Misha Selt izena du, eta ba, bueno, zaharren egoitza baten sartzen den emakume bat da, eta afasia izeneko gaixotasun bat dauke, nik behintzat ez nuen ezagutzen gaixotasun hau, eta ematen dudala, ba, bueno, pixka bat hitzak hastezeanen nahasten, ez? Eta bai, bueno, orduan ba, hortik aurrera ba, bueno, pixka ere baita beago zahartzen ari den heinean, eta gaixotasun honekin, eta bueno, pixkate baita autonomia galtzen hasten da, bera bakarrik bizi zen, baina bueno, ba, azken baten zailtasunak hasten zaizkio sortzen bere egunerokoa, ba, normaltasun batekin emateko, eta ba, bueno, egoitzara sartzea erabakitzen dute. Eta ba, bueno, pixkanaka hizketak galduz joaten da, eta bueno, azken baten gaina oso nostalgikoa da, ze bea gaina hitzaekin egin du lana, ez? Berak itzulpengintzan eta liburuetan eta aldizkarietan eta lanean ibiltzen zen, eta ba, bueno, horrek ere bai berari, ba, bueno, pena edo nostalgia moduko bat ere sortzen dio. Eta bueno, leku horretatik irakurleak Misha ezautzen du, eta bueno, hemen liburua banatzen da pixka bat hiru pertsonaietatik kontatzen da, ez? Bata da protagonista Misha bera, ondoren dago Mari, dala, ba, bueno, bere laguna, Mari, ba, bueno, hogeita piko bat urte ez du esate, baina bueno, urte inguruko emakume bat da, eta bueno, berak bere bizitzan izan zituen zailtasunak, ba, bueno, familian arazo ezberdinengatik, ba, bueno, bere bizilaguna Misha zan, eta egun baten bere etxea jun zan bazkaltzea, edo bueno, bera gonbidatu zion ikusita, ba, bueno, etxeko egoera, eta hortik aurrera, bueno, pixka bat bere ama bezala hartatu zuen. Eta orduan beste batzutan baita istorioa kontatzen da Mariren ikuspuntutikan, orduan, hau beti nei asko gustatzen zait liburutan, beste batzutan egia da zaila suertatzen dala edo pixka liosoa, ez? Baina hemen oso polita da, ze azkenen, bueno, problematika edo egoera baten berdin baten aurren, ba, bueno, ikuspuntu desberdinak edo azkenen sentimentu desberdinetatikan edo emozio desberdinetatikan ikusteko edo sentitzeko aukera ematen dizu. Eta gero dago Jerome, logopeda dala, ez? Eta, ba, bueno, be astean behin edo bitan juten da, ba, bueno, Mixarekin lan egitera, azken baten, bueno, afasia, behintzat liburu honetan esaten dutenagatik ezin da sendatu. Aldena da, ba, bueno, pixka bat polikitu, ba, bueno, bere eraginak edo, bueno, ariketa desberdinekin, hitzekin eta bar, ba, bueno, jolastuz edo, bueno, ariketa batzuk egiten, ba, bueno, aldezuna da pixka bat, polikitu horren eraginak, ez? Nolabait. Eta, ba, bueno, hemen istorio hontan ere bai badago muina, azken baten Mixa dauka zerbait pendiente, eta, bueno, bera azkenen, barkatu, ez? Judia da, barkatu. Judutarra, bai. Da, barkatu. Eta, bueno, azken baten berari bere gurasoek duela urte askok utzi zuten etxe batean, eta familia batek, bikote oso gazte batek hartatu zuten, eta berari zaindu zioten urte batzuz, azkenen bere izeba etorri zanen zen arte bere bila, eta berari beti hor barruan geratu zaio, ba, bueno, bikote horrekin kontaktua edukitzea, gainera Marirekin batea behin baino gehiagotan saiatu da, ez? Egunkaritan berari bilatzen, gutunak idazten eta bar, eta ba, bueno, ez du zorterik egon, eta berari pendiente geratu zaio bikote horri eskerrak ematea, ez? Berari txikitan hartu izanagatik eta zaintzeagatikan. Eta ba, bueno, gogoeta oso politak agertzen dira liburu honetan, eta bueno, idazleak egiten duen gogoetatako bat da, istorio honetatikan abiatuta da, ba, bueno, urteak pasa ahala, ba, kontuatu dala askotan zaila dala bizitzan eskerrak ematea. Egunan zehar, sarritan esaten dugu eskerrik asko, baina modu automatiko baten, benetako eskertza espresatu gabe. Eskerrik asko emate du taberna baten, informazio baten truke, paso emate izuenen, ogia erosten deunen, baina benetako eskertza espresatzea hori da. Eskerrik asko, ba, ez dakit, beak deskribitzen ditu eskerrik asko edo eskerrak hauek nahiko, ba, esan bezala automatiko hutsak, mekaniko eta baita hutsalak bezala, ez? Batzutan tazitoak, beste batzutan enfatikoegiak ere baita direla esaten du, ez? Eskerrak zuri, eskerrik asko denagatik, esker infinitoak, benetan eskerrik asko, esker profesionalak ere badaude, eskerrik asko zure erantzunagatik, email batean, zure arretagatik, zure kolaborazioagatik, baina zenbatetan benetakoak. Eta edo galdera da nolakoak dira benetakok. Eskertzearen espresioa zure zorraren azalpena. Agian, ez? Nola neurtzen da eskertza? Nire eskertza espresatu nion, erakutsi nion, nahiko eskertua izan naiz pertsona horrekin. Behar izan zidanean bertan egon nintzen, bere aldamenean egon nintzen, konpainia egin nion, konstantea izan nintzen. Claro, hemen 10.000 galdera egiten ditu, ez? Eta ez dakitzue, baino ni bai naiz pertsona bat, osea, behin da berriro eskerrak ematen ditutenak. Eskerrik asko, barkatu, de baita, ez? Ze tipikoa. Ai, barkatu. Jo, baino, beak esaten duna, hoi da, eskerrik askok igual pixkat esan nahi ere bai galdu du, pisua galdu du. Zuek ere bazeate, ez? Aldiro, ai, barkatu, ai, eskerrik asko, eta ni bakit kriston pisutsua naizela, igual pesada naiz askotan esateate. Ai, baina, ja, ez? Osea, ze ba, ez? Nei esaten didate, eta egia da askotan egiten dudala, ondo nagoenean, esaten duen, ai, ze ondo gauden. Bai, nire bai. Ba, imaginatu goazela lauok bazkaltzera, eta esertzen gara, ba, terraza batean, eta eguzkia dago, eta gustura gaude, eta kroketa jaten ari gara, eta orduan ni eskertuta sentitzen naiz, ez? Egoerarekin eskertuta, eta orduan sentitzen dut beharra, ba, esateko, jo, ze ondo gauden, eh? Eta lagunek batzutan sentitzen dute, jo, ze astuna zaren ondo gaude, ez da beharrezkoa esatea denbora guztian ondo gaudela. Ba, aizu, niretzat pixka bat, ez dakit, unibertsoari edo zeini eskerrak emateko modu bat bada, ba, kontziente izatea, jo, ze ondo gauden. Bai, eta ni gaina, ni zu ez delakoa naiz. Ta ez den nahi erantzun ematea, ze aizu, jo, ba, bida eskertzeko, eskertza moduko bada, egia da gero, emate ditutela egunean zehar beste hainbat eskertza, ba, hutsagok edo, ba, bueno, automatismo hortatikan. Baina nik kontuatu naizena da, azken urteetan dauzkatela maitasun brote gehiago. Osea, geroz eta gehiago laguna ja hartuta, ai, ze ondo gauden, ai, ze ondo, ez dakit, ai, nola maite izueten, ez, zenbat. Baina, bueno, bai, azken baten pixkat, idazleak pixkat konklusioa atatzen da, bueno, konklusioa edo, bueno, beak egiten duen gogoeta da, oso zaila dela esker zintzo bat ematea. Ez dala erresa hoi espresatzea, eta askotan ez daukagula denboa, edo ez daula denboa hoi hartzen, ba, esateko, ba, esker on hori benetan merezi duen pertsona bati, ez? Pertsona desagertu egiten delako, eta azkenen liburu hau pixkat esaldi honen islada ere bada, ez azken baten, Mixa bera, ba, bueno, azkenen zaharren egoitza baten dago, gaixotasun batekin, dementzia ere badu, eta bueno, agian, Mari berak, nik uste dut beai eskerrak, bueno, hitzez ematen dizkiola, ez? Baina berarekin bere aldamenean bertan egotea ere badala, nik uste dut eskerra horiek, ba, bueno, erakusteko modu bat, eta bueno, logopedak ere baita bere moduan, profesionalki laguntzeko duen bidea ere baita, ba, bueno, ez dakit, bukatzen du azkenen truke bat izaten, ez? Logopedak zerbait ematen dio, baino logopedarentzat ere baita Mixak gauza asko erakusten dizkio. Eta, ba, bueno, horretik oso polita da, ba, novela hontako protagonistak, azkenen Mixak zor bat kitatu nahi dulako, ez? Lehen esandako bikote horrekin, eta eskerrak eman nahi dizkio, eta, bueno, historian zehar, ba, bueno, hori ikusiko da aurrea ematen den, edo ez. Bueno, esan bezala, logopedakin ere lan egiten du, Jerome izena du, eta azken bat eman nahiko harreman berezi bat sortzen dute. Azken baten Mixak ez ditu nahi logopediako ariketak egin nahi, eta bueno, beti beste gai batzutatik jute zaizkio, jute zaio, ba, bueno, gai ez aldatzen dio askotan, beak hitz egin nahi du, ze beak esate du, eta oso polita da, hitz egitea borrokatzeko modu bat dalako. Eta, bai, oso polita. Eta bidean bere gaixotasunak eraginda, ba, egia da momentu divertigarri batzuk gertatzen diela, ze azken baten hitzak nahastu egiten ditu, eta logopeda de moason, ba, bueno, ez dio zuzentzen aldiro, baina bueno, ulertu egin behar dio zer haizun esan, eta oso hitz, ba, bueno, esate dizut, oso divertigarriak nahasten ditu, eta bueno, umore puntu bat ere baita sartzen du, eta egileak, ba, bueno, nahasmendu horietaz baliatzen da. Bueno, gero pasarte baten baita, liburun zehar gogoeta bat dago, eta honela dio, Nire burua zahartzat, benetan zahartzat, 40 edo 50 urte barru proiektatzen saiatzen naizenean, mingarriena, jasangaitzena, inork ez ukitzea da. Kontaktu fisikoa pixkanaka edo bat batean desagertzea. Eta hemen, bueno, egileak azken baten esan nahi duena da, berak usten du, ba, bueno, zahartzen zoazen heinean, pixka bat, ba, bueno, izan daiteke bikote baten, familiakide batengatik edo dana halakoa, afektu horiek gutxitzen doazela eta galdu egiten dituzula nonbait. Eta ni hemen pixkat, esan beharra daukat pixkat, txirriatu egin zitela. Bai. Ez al da mito bat hoi, ez dakit nola esan, egia da, bueno, nik ikuste dituten eredu desberdinetan, bai noski, agian ez da 20 urtekin bezala, ez, o, ez dakit nola esan, baina tira, seguru nago, ez dela horrela beti. Eta agian ez da adibideik hoberena, ez? Baina hori batzutan, onartu behar dauket guilty pleasure bat, o, bueno, ez dakit, first dates ikustet batzutan, a ber, eta hor adineko pertsona juten dira, eta beraiek argi eta garbi espresatzen dute, ba, bida, nik afektuak nahi ditut, edo behar ditut, edo ba naiz, ba, bueno, kariñosa naiz, edo afektiboa naiz, edo, ba, bueno, sexua hitz egiten dute, 80 urtekin. Ez dakit nola esan, osea, hau bai, pixkat igual desmitifikatu egin behar da, edo horrela da. A ber, beak esaten duen beldurra ere baita, nik uste dut bakardadetik datorrela, ez? Edo, azken baten agian zure bikotea ere baita bidetikan galdu egiten duzulako, edo beldur hori lizitoa iruditzen zait, baino alderdi hori, pentsatzea urteekin batera afektuak galtzen direla ere bai, edo bikotean, edo ja ez dagoela adibidez, sexurik ere bai, edo dana dalakoa, ba, agian ez du zertan hola izan beharrikan. Ez dakit, nik ere bai buruan askotan hori izan dut, edo askotan first datesek baita, guztiz kontrakoa demostratzen dit, benetan esate dizut. Bueno, hori ere uste dut agian izan daitekela, generazionala edo aldatzen joan daitekela, ikuspuntu hori, ez? Bai. Oso desberdina izan daiteke. lotuta dago, ez dakit nere bi amonak alargundu ziren eta gero ez ziren berriro ezkondu. Eta nola ba, eta niri ere, ba, urteak pasa arte ez zitzaidan bururatu hori aukera bat zenik. Claro. Nere amonak ezkontzea edo beste gizon batekin maitemintzea edo dana dalakoa, eta orain askoz ohikoagoa da, ba, ez dakit ez, ba, egiten dituzu urte batzuk norbaitekin, bukatzen da harremana eta gero, ba, beste norbaitekin hasten zara, eta orduan, honekin asko gustatzen zait, behin irakurri nuen baita mitifikatzen ditugula, eta barkatu joaten baldin banaiz beste bide batetik, baina kaletik paseatzen eskutik helduta, imaginatu, 70 urteko bikote bat. Eta eskutik helduta doaz. Eta norbaitik atzetik argazkia egiten die, eta jartzen du sare sozialetan, partekatzen du, eta esaten du, ze polita bizitza guztia elkarrekin, eta aizu, zergatik bizitza guztia elkarrekin, agian orain hasi dira, Ai, oso ondo. ateratzen. Gure lehenengo reakzioa, ba, hori izango da ziurrenik, ez? Hori ezagutu dugulako, ba, bai, 70 urtekoa bikote bat eskutik helduta baldin badoa kaletik, seguruenik gure lehenengo pentsakera dela, ba, hauek gaztetatik daude elkarrekin. Eta ze polita oraindik ere eskutik helduta joatea. Eske, igual atzo eduki zuten lehenengo zita. Hori aukera bada, beraz, hori ere, kontuan edukitzeko. Bai, gainera sare sozialetan zenbat aldiz, egia esan badago, ez dakit, adinekoei grabatzeko ohitura handi bat, ba, daudenen batea, liburu bat irakurtzen mahai baten, eta jo, baina mesedez errespetu bat, hau igual beste meloi bat da, baina ez dakit nola esan, eta zuk esan duzuna horren atzen ez dakizu ze istorio dagon. Noski. Eta igual beste norbaitek, 70 urtekin lortu duena da dibortziatzea, behingoagatik ane, eta nahi duena da paseatu inor gabe eta bakarrik, o bere lagunakin. Noski. Ba, ez dakit. Bai, ba. Hau da, bueno, hau bai beste meloi bat irekitzera nindoala, baina iruditzen zait pixkat infantilizazio horretik gauza asko egiten direla, ez? Eta bai, pertsona helduekiko egiten da, umeekiko noski, baina baita gauza gehiagorekiko, ez? Irakurri dut gaur Nelly Furtado abeslariak erabaki duela oholtzetatik aldendu egingo dela. Eta berak azaldu du beste proiektu pertsonal batzuk dituela eskuartean, eta bera asko pozten dela belaunaldi berriek bere musika deskubritu dutelako orain eta jarraitzen dutelako, ba, bere abestiek, ba, irratietan eta horrela sonatzen, baina berak orain momentu honetan beste proiektu batzuk dituela eta orduan oholtzetatik joan egingo dela. Bueno, ba, irakurri ditut iritzi artikulu pila bat esanez, claro, eske nola bere argazkiak atera diren eta nola lodia dagon, oholtzetatik joan da lodifobiagatik. Eta nola iruzkinak egin dizkioten lodia delako, oholtzak horregatik utzi ditu gaixua. Eta iruditzen zait, sekulako paternalismoa, ze berak ez du hori esan, inondik inora ere. Berak esan du eskuartean beste proiektu batzuk dituela, beraz, agian eragina izan du, ba, bere argazki batzuk agertu direla duela gutxi eta jendeak iruzkin itxusiak egin dizkiola, ba, orain lehen baino lodiagoa dagoelako, ba, agian eragina izan du, baina berak ez du esan, eta zuk esatea horregatik utzi duela, nahiz eta uste duzun, bera babesteko egiten duzula, eta lodifobia salatzen ari zarela une horretan, zu ere lodifobia horretan parte hartzen ari zara. Ze emakume horrek ez du esan horregatik aldentzen dela oholtzetatik. Eta zu ari zara bere ahotan hori jartzen eta gaina, ai gaixoa, ze horregatik. Badoa. Bida, igual Nelly Furtadok dauka nahikoa diru beste kontzerturik eman gabe ere, lasai asko egoteko bere etxean nahi duena egiten, eta orduan sentitzen du orain ez daukala beharrik ibiltzeko alde batetik bestera boloak ematen. Díselo, holaxe. Ez, Nelly Furtadon kanta, hobena, netzako, hola, zerekin zan, Justin Timberlakeekin... Bai, badauka beste bat Justin Timberlakeekin. Oi daukat, nik burun, jotzen dun bakoitzen, nik uste dut ez gaudela ohituta, abeslari batek arrakasta handia eduki duna, eta izan leike abeslari bat, edo aktore, aktriz bat, dana dalakoa, esatea, listo, eske igual beste helburu pertsonal, laboral batzu dauzket. Eta aberatsekin barkatu. Famatuekin asko da gertatzen, ba igual gorputz aldaketa batekin agertzen dira, dana dalakoa, ez dana, oraintxe bertan zirugiakin dana, ez dakit zenbat, aurpegia aldatzea edo kilo galtzea, eta segituan fokoa jartzen da bere gorputzean. Bueno, ba, hemendik opa diogu Nelly Furtadori, zoriontasuna, eta diru asko, eta bueno, hia edukiko la. Eta egin dezala nahi duena. Ba, bai. Ez dela beharrezkoa. Bueno, berriro etorrita, Bai, liburura, bai, ez ez. Beste momentu nahiko interesgarri bat, iruditu zait, infantzia aipatzen duenen, logopedak. Jeromek esaten du asko harritzen diola, oraindik azkenen beha duten dala, 80, 70, 60, 80 urtekoekin lanean, eta oraindik hitz egiten dutenen, gogoratzen diela, oroitzen diela, beraien txikitako anekdotaz edo gertatutakoaz. Orduan, beak esateu, logopeda naiz, hitzekin eta isiltasunarekin lan egiten dut, esaten ez denarekin, lan egiten dut lotsarekin, sekretuekin, damuekin, absentziarekin lan egiten dut. Jada ez dauden oroitzapenekin eta izen, irudi, lurrin baten ondoren berpizten direnekin. Atzoko minarekin eta gaurkoarekin lan egiten dut. Konfidentziekin eta hiltzeko beldurrarekin. Harritzen nauena, are harritzen nauena, arnasari gabe uzten nauena, haurren atsekabeen iraunkortasuna da. Urteen poderioz uzten duten aztarna goria. Nire zaharrei begiratzen diet, 70, 80, 80 urte dituzte, antzinako oroitzapenak kontatzen dizkidate, urruneko, antzinako, historia aurreko garaiez hitz egiten didate. Beren gurasoek duela 15, 20, 30 urte hil ziren, baina joan ziren haurraren minak hor dirau, osorik. Ba, uste dut irakurketa honekin agurtuko dugula gaurko saioa entzuleok, Ukene Larrarte mila esker eta laster arte. Eskerrik asko. June Romatet Ibarguren datorren astelehenera arte. Bai, astelehenera arte. Goiuri Ezeizarandia bihar arte. Bihar arte. Eta zuek entzuleok plazer baduzue, gu bihar goizeko 10:05ean hementxe izango gara, bigarren kafea hartzeko prest informazioaren txanda oraintxe, hemen Naiz Irratian, zaindu asko. Next to your heartbeat, girl. I should.